Lehenik eta behin, barkatu eragozpenak, herritarrak, berriro ongi etorriak, sentitzen dut, azkenean topatu dugu soluzioa, orduan gaurko plenoarekin hasiko gara. Barkatu eragozpenak zuei bebai. Ados, lehengoko puntua, 2025ko martxoaren 4ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, alkatetzaren ebazpena berrestea. Kreditua ituntzeko eskumena Debagoienako mankomunitatearen eskuardetzeari buruzkoa. Udalaren kanpoko argiteria instalazioak berritzeko proiektu berezietarako laguntza programaren deialdian parte hartzeko eskaeraren esparruan eta haren oinarri arautzaileak onartzea. Kanpoko argiteria instalazioak berritzeko laguntze programa aztertu da eta egokitzat jo da Debagoieneko mankomunitateak bere kide diren hainbat udalen artean proiektu bateratu bat garatzea. Bestela, udalerri txikiagoak ezingo lukete laguntza programan parte hartu. Bestalde, kontuan hartuta eskabideak aurkezteko epea amaitzear zegoela, bere berrespenerako aurkezten den ondoko ebazpena eman zuen alkateak. Lehenengoa, udalaren kanpoko argiteria instalazioak berritzeko proiektu berezietarako laguntza programaren deialdian parte hartzea eta oinarri arautzaileak onartzea. Bigarrena, onartzea interesi gabeko mailegu itzulgarriaren eragiketa ituntzea. Hirugarrena, energia efizientziaren funts nazionala lehentasunezko hartzekoduntzat hartzea mailegu eragiketa horregatik. Laugarrena, udalaren kanpoko argiteria instalazioak berritzeko jarduketen memoria deskribatzailea onartzea eta espedientean sartzea. Bosgarrena, alkatearen urgentziako ebazpena osoko bilkuran berrestea. Seigarrena, laguntza programan parte hartzeko eskabidea Debagoieneko mankomunitateak izapidetuko du. Zazpigarrena, Arrasteko udalak erabaki du Debagoieneko mankomunitateari eskuordetzea kreditua ituntzeko eskumena. Zortzigarrena, Debagoieneko mankomunitateak erabaki honen berri emango dio energia diversifikatzeko eta aurrezteko institutuari. Hitzartzerik, onartua gelditzen da, aho batez. Hirugarren puntua, hemen herritarrak sartuko gara mugikortasuna eztabaidatzera lehenengo gure artean eta gero plenoa bukatzen danean galde erreguetan zuen aukera izango da berba egiteko, nahi beste, bai? Orduan, hirugarren puntua, Arrasateko mugikortasun jasangarrirako planaren dokumentuari egindako alegazioak entzutea eta behin betiko onarpena ematea. Osoko bilkurak 2018ko apirilaren 10ean egindako bilkuran behin betiko onartu zuen mugikortasun iraunkorreko plana. Mugikortasun planek 5 urteko indarraldia daukate. Tokiko Gobernu Batzarrak 2024ko otsailaren 8ean Arrasaten mugikortasun plana eguneratzeko kontratua intraenpresari esleitu zion. Tokiko Gobernu Batzarrak 2024ko irailaren 26ean egindako bilkueran hasiera baten onartu zuen Arrasateko mugikortasun jasangarriko plana eta jendaurrean jarri zuen. Jendaurreko epean 29 alegazio jaso dira. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen dio udalbatzarrari. Bat, Arrasateko mugikortasun jasangarriko planaren dokumentua onartzeko prozeduraren baitan, jendaurreko epean jaso diren alegazioei erantzuna ematea. Alegazio jartzaile bakoitzak dagokion erantzuna jasoko du akordioaren jakinarazpenarekin batera. Bi, behin betikoz onartzea Arrasateko mugikortasun jasangarriko planaren dokumentua. Hiru, erabakia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea eta Arrasateko udal webgunean ikusgai jartzea. Interbentzioak, Garasi Etxebarria. Atzalde hon danoi. Nik plana bera azaldu baino pixkat nondik gatozen eta zergaiti eta helburuak eta barra azalduko ditut eta baitzabe prozesu guzti hontan zehar gertatutako eta egondako proposamen eta azterketak azaltzen saiatuko naz. Diktamenean jasotzen den moruan, 2024ko otsailean hasi izan mugikortasun plana idazteko prozesua. Ekainerako diagnosia osatu zen eta saioak osatu ziren bai herritarrekin eta bai aholku kontseiluekin, diagnosi horren berri eman eta bertan hainbat ekarpen jaso ziren.
Irailean proposamen dokumentua onartuta gero parte hartze saioak hasi ziren, herritarrekin aholku kontseiluarekin eta hirigintza hainbat batzordetan tratatu zen gaia, eta gizu moduan azaroan bus geltokiaren galdeketa bideratu zen. Behin betiko dokumentua edo alegazio horreik aztertuta gero proposamenetan jasotzen dituen dokumentuan, martxoan egin zen dokumentu horren edukiaren aurkezpena. Eta gaur dakargu ona plenora onarpenerako. Lehengo aurkezpen eta saio areitan planteatzen zen mugikortasun plana bizikalitatea hobetzeko plan bat zala. Eta han jasotzen ziren ideia nagusiak, hildo nagusiak lehengo flashetan, bazien espaloi zabalagoak, arrasaten bizikletan ibiltzeko eta bizitzeko aukera, kotxentzako aparkaleku disuasorioak hainbat puntutan, eta autobus geltoki berriaren kokalekua zehazteko prozedura bat beste hainbaten artean, baina ideia nagusiak horrek ziren. Eta dokumentu areitan, importantea pentsau jakun zergatiak azaltzea. Zergatik mugikortasun plana eta zergatik era hontan. Zergatien artean garapen jasangarrirako helburuak aipatzen ziren, klima larrialdi egoera Jaurlaritzak deklaratutakoa aipatzen zen, energia jasangarritasuna eta karbono neutraltasuna eta osasunari lotutako azterketa bat Aldundiak egin berri ukena aipatzen ziren zergatien artean. Eta baitxabe, legezko bete behar bat zala esan zen lehengo saio haietan eta ondoren behala gogorarazi da. EAen jasangarritasun energetikoari buruzko legea indarrean daukagu 2019tik, diktamenean jasotzen den lege hori, eta hainbat zertzela da jasotzen die, nondik nora joan behar dan mugikortasun plan bat, ze mugikortasun planak araututa prozedura lehorrek arautzen dau. Eta hor hainbat artikuluetan esaten da, udalerriek lehenetsi egin beharko dituzte oinezkoen esparruak eta bizikletak. Ibilgailu motordun zirkulazioarako erreserbetotako esparruen aldean. Edo baitxabe, mugikortasun plan batek jaso beharreko neurrixen artean, garraio pribatuaren murrizketa progresiboa aipatzen da, bizikleten erabilera eta oro har joan etorri ez motorizatzeak bultzatzea beharrezko da, eta baita oinezkoentzako bakarrik diren eremu gehiago jartzeko eskaera jaso behar dau, edo proposamena jaso behar dau mugikortasun plan batek. Hori 4/2019 legean jasotzen da. Gerora, Euskadiko mugikortasun jasangarrirako legia onartu zen, eta jarduketa printzipioen artean, gizarte eta ingurumen kostu txikiena duten garraiobideak lehenestea jasotzen da mugikortasun aktiboa sustatuz, helburuen artean berdina jasotzen da, eta mugikortasun aktiboa sustatzeko definizioetan, esaten da, Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Publikoak oinez eta motorrik gabeko beste garraiobidez egindako joan etorriak sustatuko dituela. Eta hirigintza plangintzak eta hirigintza egikaritzeko tresnak, kale, plaza eta etorbideen eginkizuna indartuko dutela trafikoaren baketzea sustatuz eta oinezkoen erabilirari lehentasunezko arreta emanez. Bizikidetza kontuan hartuta motorrik gabeko beste garraiobide batzuekin. Azkenik garraio publikoa sustatzeko beste hildo bat dauka Euskadiko mugikortasun lege honek, eta hor jasotzen da administrazio publiko eskudunek disuasio aparkalekuak sustatuko dituztela hiri periferian. Hiriko eta hiriarteko garraio publikoarekin lotzeko moduan, edo motorrik gabeko erdigunetara joatea eta ibilbide periferikoak egitea albideratuko dutenak, distantzia onargarriak izanik. Hori legean aipatzen dana eta legean jasotzen dana. Eta mugikortasun plan honek bere helburuan artean da bere garapenean jaso ditu guzti horrek. Helburuak zerrendatu dituen plana idazterako hasi ginenerako, eta helburu horrek mantentzen die dokumentu guztietan, aipatzearren, herritarren jarduketarako irizpidena ingurumen inpaktu txikienarekin egitea, etorkizun hogeago baterantz berdintasun eta inklusioa sustatzea, baita irisgarritasuna, bide segurtasuna, bizikleta bidezko mugikortasuna, oinezkoen eremuak aztertzea, edo hirigintza ikuspegitik taktikoak diren mugikortasun jarduerak proposatzea. Horrek zehaztu zien helburuetan. Eta hori lortzeko hainbat ekintza pakete jaso zien
planean bertan, zehazki 11, eta 11 horrein artean hainbat ekintza edo lan hildo. Airearen kalitatea, emisioen eta zarataren gaineko bekuntzak, mugikortasun aktiboa sendotzea, eskola ingurune ekipamendu eta bestelako espazio publikoak baketzea, irisgarritasunen unibertsala lortzea, bizikleten azpiegiturak, garraio publikoaren hobekuntza, mugikortasun eraginkorra, aparkamenduaren razionalizazioa, hiri logistika jasangarriago baten sustapena, zero istripu ikuspegia edo jasangarriago den mugikortasun bat sustatzea. Mugikortasun planan idazketan, une oro eta parte hartze saio guztietan behin eta berriz aipatu dugu, mugikortasunaren jerarkia eduki dugu gogoan. Eta jerarkia horren arabera, lehengo oinezkoantzako espazioak sortzen die, ondoren sortu edo betu, ondoren bizikletak, ondoren garraio publikoa, laugarren autopartekatua, eta azkenik autopribatua. Eta hori izan da, momentu oro, planan idazketan, eta baita be jaso ditugun ekarpenen erantzunetan jaso dana, ez. Janea, esan dut, planean jaso dien proposamenak ekintza pakete eta manatzen diela, ekintza pakete horreitan hainbat ekintza eta ekintza horrein epe muga ezberdinak eta zehazten die. Eta saioetan esan dugu baitza behin eta berriz, ekintza joango garela mugikortasun plana garatzen. Mugikortasun plana plan estrategiko bada, eta noranzko bat markatzen da. Baina bertan jasotzen dien ekintzak egikaritzeko, ejekutatzeko proiektuak behar die, azterketak behar die eta proposamenak behar die. Eta hori saiatu gara azaltzen, ez dakit lortu dugun kontzeptu azaltzea, baina saiatu gara azaltzen behin eta berriz egindako saioetan. Zergatik, ekintza horreik aurrera eramateko egin beharreko lanen nolakotasuna zelan egin behar da bakoitzean oso desberdina dalako. Ekintza batzutarako, ekintza batzuk burutzeko, derrigorrezkoa da eraikuntza edo exekuzio proiektuak egitea. Adibidez, Otalora eta Ignacio Zuluagan arteko planean jasota dagoen proposamen bat, eremori baketuz espazio emateko oinezkoei bidegorri berri bat sartzeko eta bi karril sartzeko binoranzkotan, hortarako urbanizazio proiektu bat behar da. Eta horrek daraman denpora, eta behar dauen zuzkidura edo dotazio ekonomikoa. Adibidez, Gorostizako igogailuak egiteko, beste igogailuak bezala, proiektu bat behar da. Eta proiektu horren lizitazioa prestatzen gabitz. Eta epe motz baten lizitazio hori martxan jarriko dugu. Edo adibidez, San Andres eta Takolo biribilgunean artean dagoen bidegorria ejekutatzeko proiektu bat idatzi behar da. Eta proiektu horren idazketan bagabitz. Orduan, badaz ekintza batzuk, exekuzio proiektu batu behar dituztenak. Badaz beste ekintza batzuk, hirigintza taktiko bidez martxan jartzea proposatzen denak. Lehen esan bezala, lan hildutako bat, bada hirigintza taktikoa erabiltzea, hainbat soluzio bide martxan jarri alizateko. Eta holakoak proposatzen die, Zarugalderako Monteron eta Bizkaia etorbide artean, Nafarroa etorbidea eta Zerrajerako trafikoan antolaketan edo Elma inguruan antolatzeko. Baita bidegorri partekatuen sistema martxan jarri alizateko hirigintza taktikoa baliatzea proposatzen da. Saiatu gara esplikatzen dugu hirigintza taktikoa zer da, azken baten modu hontan eta beti proposamen tekniko bat oinarrean eukita, ze hirigintza taktikoa ez da proiektu bat, baina proposamen tekniko bat behar dau, modu azkarrarin eta diru larre gaztau barik funtzionamentu berriak martxan jartzeko aukera ematen dau. Aukera horrek ostean proposamen edo planteamentua ejekutatu dan hori aztertzeko aukera ematen dau, neurketak egin, tartean doikuntzak edo ajustiak egin, eta egoki funtzionatzen badau, aurrera egin leike edo urbanizazio proiektu bat, bere kostuak dauzkana, edo hirigintza taktikoa mantentzen da, edo beste proposamen batzuk egiten die. Hirigintza taktikoa leku askotan erabili izan da. Gertuan geratze jakuna segurazki Bartzelona izango da. Oso famatua izan zen bere egunean Bartzelonako ensantxean martxan jarri zen hirigintza taktikoa oinezkoentzako espazioak rekuperatzeko eta kotxean mugikortasuna beste modu baten egiteko. Ez gara Bartzelona, ez gara hiri handi bat, baina hau funtzionatu dau. Eta uste dugu funtzionatzen dauen gauzak edo proposamenak ona ekartzea badauela eta guk probatzea. Eta neurri baten arrasaten hauen izan da. Provisionalki egin izan dien gauzak leku baten obestean, margotu zein die, eta probatu da, ea funtzionatu dauen ala ez.
ez da lehenengoko aldia izango arrasaten olako gauza bat praktikara eramaten dena. Eta azkenengo puntu bezala, bai komentau, hasierako proposamenean jaso ziren hainbat ekintza, teknikoki konplexuagoak dienak, buelta bat eman jatiela. Parte hartze bileretan eta jasotako alegazioak osotasunean kontutan hartu eta aztertuta badaz proposamen batzuk konplexuak dienak, bai teknikoki eta bai karri lehizkin aldaketagatik, eta mugikortasun planan epe mugan barruan txertatzeko zailtasunak edukiko genituzkenak. Epe luzerako proposamen bezala mantentzen ditugu, baina momentu honetan tarteko proposamen bat jasotzen da. Otalorari buruz hitz egiten nabil adibidez, eta oin aipatuko duten Gipuzkoa etorbideari buruz hitz egiten nabil baita be. Kasu honetan planteatzen dena da monitorizazio bat egitea, hau da, neurketa bat egitea gaur egun trafikoak nola funtzionatzen dauen, ebaluatzeko bideragarritasuna eta trafikoaren birbanaketan azterketa bat egiteko. Eta etorkizunean hartu lehizken balizko neurriak, noranzko bakarra proposatzen zango goratzen baduzu hasierako planean, neurri horrek sarean, bide sarean, ez bakarrik ale hortan, bide sarean, edukiko dagoen eraginan neurtuko litzak. Eta horren arabera datu horreikin hartuko litzazke aurrera begira erabakik. Zan moruan, erabaki horreik hartzeko datu bilketa aurre ikusten dau plan honek, eta aurrera begirako, bakizue plan, diktamenean bertan esaten da, 5 urteko iraunaldia duka planak berez, iraunaldi hori pasata hartu beharko litzazke datuekin erabakiak. Eta hau erabiltzen da konplexutasuna handia daukaten esparruetan. Puntu honetan aipatzea nahi dut emendakin bat, aurkeztu dagoen EH Bilduk, eta bada esan moruan hasiera baten trataera hau Otalora kalerako planteamentu bat zen, monitorizazioana, baina pentsauko duzu moruan olako dokumentu baten lanketan, lanketa egiten da epe luze baten, eta kasu honetan alegazio eta ekarpenak aurkeztu dizkion PSek planari, eta lanketa hori azkenengo momentura arte luzatu dugu bereekin batera. Eta adostasun bat lortu puntu honetan. Ordan aurkeztu dugu emendakina azkenengo momentuan, azkenengo segundura arte egon garelako lanean gai hau bideratzeko, eta gero, prozedura hola da, eta prozeduran urrenkeran aurrera botorriko da emendakin hori aztertzea, baina planteatzen duguna da Otalorari proposatzen jakon tratamentu berdina, monitorizazioa, neurketak, Gipuzkoa etorbidean egitea. Eta aurrera begira aztertzea, nola funtzionatu dagoen, eta horren araberako erabakiak hartzea. Hori pixkat planean jasotzen dien ekintzei buruzko analizia, badaz beste ekintza batzuk, kontratu txiki baten bidez martxan jarri leitzenenak, azterketak dielako, edo genero ikuspegi batetik proposatzen da gabezko ibilbideak segurtasuna bermatzeko, eta horrelako neurri dexente daz, eta horreik modu errezau baten egikaritu lehizke. Baina horrei edo bide antolaketei edo bide gorriei lotuta, pixkat hauek hilduak. Bukatzen noia, bestela, usatuko naz. Plan honen bitartez lortzia nahi duguna bada eta legeko artikuluetan aipatu dut eta oso garbi jasotzen da. Arrasatzen beste modu baten mugitzeko nahia daukagula. Mugikortasun jerarkia gogoan, beti aipatu izan duguna bilera guztietan, mugitzeko beste era bat eruntzugatia. Kontuan eduki behar dugu baitza, beniz, eta gure txikitasunetik, ingeiken ekarpena, segurazki larrikoa ez da izango, aldaketa klimatikoaren aurkako ekintzak eta jasangarritasun parametrotan mugitu behar garela herri honetan. Eta helburu azkena bada bizikidetza eta espazio publikoaren baketzea ekartzea plan honek. Arrasate matxegin edo egokiau baterantz herri hobe bat lortu gura dugulako. Hortarako die jaso ditugun proposamenak, eta hori da pixkat gure planteamendu. Eskerrik asko, Arasi. Aritz Murua.
Bai, atxaldeon guztioi, buenas tardes a todos. Desde el Grupo Municipal Socialista vamos a apoyar este plan porque queremos un municipio que permita la relación entre vecinos a pie o en bici. Queremos un municipio sin ruido, sin contaminación, que permita esa relación amable entre los vecinos. Además, este plan contribuye a descarbonizar nuestro municipio, a eliminar el uso del coche dentro del pueblo, es respetuoso con el planeta. De hecho, en la legislatura anterior ya habíamos empezado con un plan de descarbonización del municipio, por ejemplo, con el cambio de luminaria a tecnología LED. También la constitución de una comunidad energética que toma la energía de fuentes renovables en lugar de energías fósiles. Este plan va en esa misma línea, ya que con las consecuencias van en pro de la descarbonización. A diferencia de cuando se presentó el plan de movilidad para su aprobación provisional, que había puntos de clara mejora, nosotros nos abstuvimos. Pero a lo largo de la tramitación, como ha mejorado gracias a la aceptación de alegaciones presentadas por diversos grupos de la ciudadanía y grupos como puede ser el nuestro, como Grupo Socialista de Arrasate, consideramos que merece nuestro apoyo. La principal alegación presentada por el Grupo Socialista de Mondragón fue el mantenimiento de la doble circulación en Guipúzcoa-Torbidea, que consideramos que forma un conjunto con licenciado Talora. También ha sido considerado el doble sentido de circulación. No obstante, siendo conscientes que hay un grupo aquí que está en total desconformidad con el plan en su zona, nosotros apoyaríamos una flexibilidad en cuanto a la aprobación del proyecto que corresponde a esa zona, dejando un periodo de reflexión para ver si hay alguna mejor opción. Hasta el día de hoy no teníamos constancia de las quejas que hay en las zonas, como puede ser la Cerrajera. Eso sí, si se solicita un poco más de tiempo para mirar este tema, nosotros también lo apoyaríamos. Eskerrik asko, Aritz. Ander Garay. Bai, arratsaldeon lanoi ongi etorriak. Bueno, gaur udal gobernuak onartzera ekartzen dagoen dokumentua mugikortasun plana hau hasieratik esan dugu arrotza itzen jakula. Bere momentuan onartu zanean hasiera baten bai arrotza itzen jakun. Eta ja esan geike arrotza bakarrik ez inposatua bai pentsatzen jakula. Hasiko naz, garazekin dagoen moduan, pizkat hemeroteka erabiltzen eta nondik nora datorren. 2024ko ekainean aurre prozesu bat egiten da, Hirigintza Aholku Kontseiluarekin alde batetik eta herritar guztiei indako bilera ireki batetik, beste batetik kulturaten izana. Hortik dokumentu bat eratzen da, eta 2024ko irailean EH Bildu eta Elkarrekin Podemosen udal gobernuak hasiera baten onartzen da mugikortasun plana. Guk esan duten moduan, arrotza itzen jakunez, hasierako dokumentu hori aurka bozkatu gauen, esperantzarekin dokumentua bera hobetzeko aukerak egon alziela. Aurka bozkatu gauen, esan duten moduan, arrotza salako, aurka bozkatu gauen, uste gauelako parte hartze falta zauela, eta aurka bozkatu gauen baitza arrasateri eta arrasaterren partikulare adeiei esotzielako erantzuten. Gero 45 eguneko alegazio epe bat ireki izan, eta alegazio epe horretan, eta EAJ korrela eskatu zauelako, auzo-auzoko bilerakin ziren. Udal gobernuak hasieran onartutako mugikortasun plana azalduz eta informatuz. Gero, abenduaren 19 izan amaitu ziren alegazioak aurkezteko epia, eta bertan 25 alegazio aurkeztu ziren. Hirigintzako batzordekideok alegazio horre jaso gauen urtarrilaren 23an. Guk eskatu gauen bai abenduaren 9ko hirigintza batzordean eta baita abenduaren 19ko plenuan alegazioak jasotzia, baina ez gauen jaso urtarrilaren 23 arte, hau da, hilabete eta piku berandu hau. Martxoaren 6an bilera bat itzen da herritarrei esplikatzeko zein alegaziori esango dotzon baietz udal gobernuak eta zein alegaziori esango dotzon ezetz udal gobernuak, bilera informatibo bat. Gero martxoaren 13an Hirigintza Aholku Kontseilua deitzen da azaltzeko zein alegaziori esango dotzon baietz udal gobernuak
eta zein alegazio hori esango dutzen ezetz udal gobernuak, beste bilera informatibo bat, eta azkenik hirigintza batzordeko kideoi azaltzen jaku martxoaren 17ko batzordean, zein alegazio hori esango dutzen baietz gobernuak, eta zein alegazio hori esango dutzen ezetz. Bederatzi bilera informatibo, guk ikusten gauen ez lanketa, ez parte hartzerako bilerarik. Prozesuaren hasieratik eskatu dugu parte hartzea bultzatzia, herritarren proposamena kontutan edukiko dauen dokumentu bat izatia, eta erabakigunia konpartitua izatia. Eskatu gauen, hirigintza aholku kontseilutik irtendako erabaki bat txertatzia mugikortasun planari, bere garaian peria landu zanien inzan moduan. Baina ez da, aukerarik egon horretarako. Eta horregaitzik esan dut hasieran, momentu hontan plana arrotza izateaz gain, inposatua izatera pasatzen dara guretzako. Eta inposatua dela esaten dut baitza, guk ulertzen goberako ez dela herritarren eskaera asko eta asko kontutan euki. Eta inposatua dela esaten dut baitza ez dalako arrazoitzen gure ustez, segaitxiko hartzen dien alegazio batzuk, eta ez beste batzuk. Alegazio batzun erantzuna da, Gipuzkoako etorbideari dagokionez, hau da, hitzez agertzen da alegazioan, aurkeztutako proposamen eta jasotako alegazioen bideragarritasuna aztertu ondoren, berretsi egiten da Gipuzkoa etorbidean noranzko bakarra zirkulazioaren mantentzearen eta bizikleta bide bidirekzional segregatu bat ezartzearen proposamena. Guk hemen ikusten dugu, ez dala esaten bideragarria dan ero ez alegazioa, esaten da bideragarritasuna aztertzen dela, baina ez da esaten bideragarria dan ero ez, eta besta, segaitxik dan bideragarria, ero segaitxik ez dan bideragarria, guretako guztiz arbitrarioa diez erantzunak. Eta plana inposatua izatiaz gain, oin gure ustez improvisatua bebada. Azken orduan, garazik esan dau, plenoa baino 4 ordu lehen hau, gobernuko kide batek emendakin bat aurkeztu dau, gobernuak hasieran onartutako planari eta gobernuak oindala 15 egun alde diktaminatuta eta gaur hona poskatzera ekarri dan diktamenari. 4 ordu lehen hau. Gurekin ezer konsultau gabe, ezer esan gabe, ezer komentatu barik. Eta hori, pleno hontan eta hirigintza batzordean, aktak irakurtzen eta entzuten egona zela, hirigintzako batzorde buruak, komentau zauela, berak dudak zaukola, abenduaren 19 aurrera, alegazioak aurkezteko azkenengo epea izanik, proposamenak itxeko aukerarik basauen ero ez. Gukin gauen, bilatu gauen, modu legala, dala boto partikularra dela 2 aste aurkeztu gauena, eta gero aurrera azalduko dotena, baina gaur, dokumentazio guztia ikusten, ulertu dut, zeintzuk zien dudak. Dudak esan, abenduaren 19 aurrera aurkeztu alzauien proposamenak ero ez, dudazan, EAJak aurkeztu alzauen. Porque, jaro, gaur EH Bilduren aldetik iritsi da bat, eta ez dut inongo arazorik ikusi. Uste dugu ez diela moduak. Ez dakigudan gobernuak ez daukola argi ze mugikortasun plan nahi dauen, ero argi daukotzuen, baina taktizismo politikoa gaitxik aldaketak sartu nahi dituzuen. Eta uste dugu horrela ez diela itzen gauzak. Hasieratik esan dugu erreala dan prozesu parte hartzaile bat nahi gauela, herritarrak entzutia, beraiekin erabakigunia partekatzia, eta ez jaku kasurikin. Abenduaren 19ko plenuan, autobus geltokiaren kokaleku definituan gainean berbaitzen egon ginen pleno hontan, eta gure aldetik 2 eskaera luzatu ginen. Alde batetik hirigintza aholku kontseilua deitzeko, bertan alegazioak aztertu alizeteko, alegazioak landu alizeteko, eta haren eskatu duten moduan, dokumentu bat bideratzeko hirigintza sailera, ze alegazio onartu, ze ez, eta zelako mugikortasun plana geratu beharko zan, eta beste alde batetik, 2. puntua, izen da, alegazioak aurkeztu dauen herritar eta talde guztiei aukera ematia batzordean beraien alegazioak aurkezteko. Eta 2 eskaerak ez diez bete. Hirigintza aholku kontseilua, lehen esan duten moduan, deitu da, informatzeko ze alegazio erabaki dauen udal gobernuak onartzia eta ze alegazio erabaki dauen udal gobernuak ez onartzia. Eta alegazioak aurkeztu zabien herritarrei, ez jakien emun aukera etortzeko hirigintza batzordera, ero hirigintza aholku kontseilura, beraien alegazio horrek aurkeztu eta defendatzeko. Baina
Eta esplikau dozuen moduan, alegazio aurkeztu dauen talde batek aukera hori euki dau, Alderdi Sozialistak. Aurkeztu zabien alegazio bat, defendatu izan dau gaur arte, zuek esan dozuen moduan, eta azken orduan, lehengo esesko borobila jasota gero, ze alegazioen erantzunetan guk daukogun dokumentazioan agertzen da erantzuna eseskua izango dela, azkenian onarteko intentzioak ematen daudazela, ze boskatu biko da, gero emendakina. Orduan, segaitzik aukera hori ez jaki eman gainontzeko herritarri hori da guk eskatzen gauena, alegazioak aurkeztu zabien herritar guztiek eukitzi aukera alegazioak defendatzeko irikintza batzordean. Eta ez jakien eman, ez dakigu segaitzik, ez dakigu zer dauen eskutuan guztionen azpitzik. Zein dan interesa, ez dakigu. Autobus geltokian ubikazio definitibuan hor bai bultzatu zan parte hartzea, eta hori ez dauko inongo problemarik esateko. Dokumentazioak begiratzen, aktak begiratzen eta hemerotekan begiratzen, irigintzako batzorde buruaren hitzetan, hasierako diagnostikoa inzanean, ikusi zan herritarren artean, zauela adostasun bat ubikazioa definitiboan un izango zan, ez? Eta horren gainean egokizena ikusten zan boskaketa batera bideratzea eta bideratu zan boskaketara. Guia momentu hortan, eskatu gauen mesedez, ez bakarrik autobus geltokiaren ubikazioa eramatia galdeketara, baizik eta beste gauza batzuk bai sartzia mugikortasun planak saukonak galdeketa hortan, ze somatzen zan herritarren artean adostasunik etzauela. Somatzen zan bileretan, guk parte hartu dugu bilera guztietan, somatzen zan ez hauela adostasun handi bat, eta orduan uste gauen hori bebai refrendatzeko autobus geltokiak euki dauen refrendo berdina eukitzeko bialdu bizala boskaketara eskatu gauen eta jaso gauen ez eskua. Disponibilidadia negoziatzeko zer portzentai beharko zan vinkulantea izeteko galdera, ze diferentzia gonbiko zan, bai esko eta ez eskoaren artian, bai, baina galdera bera negoziatzeko, ez esko borobila jaso gauen kaldera hortan. Orduan, oin ikusten da, mugikortasun plana erabaki askotan ez dauela adostasun nahiko herritarren artean, eta uste dut hori kontziente izan behar garela danok. Egisa da, mugikortasun plan bat onartzen dozunean, eta plan estrategiko bat dauenean, afekzio batzuk ekartzen dau, eta kontziente gara horrena, eta orduan, heltzen da momentu bat, eta ikusten da, eta gaur hemen hainbeste jende egotearen arrazoietako bat, ze plenuetan normalian ez dugu hainbeste publiko eukitzen, ez dugu eukitzen publiko hori normalian, badauela interes bat, badauela ezin egon bat, eta hori eukigauen bileretan bebai ikusi da, danok ikusi dugu. Orduan, segaitzik ez da plana bera boskaketara bideratzen. Benetan, herritarren refrendua daukon plan bat izen ez. Zehoran jakingo gauen, gehiengoaren oniritzia daukon, ero ez daukon. Autobus geltoki izan boskaketan argumentazio hori erabili zauen garazik. Ez dau gehiengo baten adostasuna, orduan boskaketara bideratu bidugu. Egoki ikusten dugu. Eta aurka boskatu bagauen izen zan, esalako barneratzen, adostasuna ezauen beste gauza asko. Orduan guk eskatzen gauena da, hori be boskaketara bideratzeko planaren osua. Ze, klaro, esan duten moduan, hemeroteka begiratzen, EH Bildu arrasaterentzat, oindala 11 urtetik, bultzatzen zabizien mugikortasun plan bat da hau, azkenengo dokumentu honena, eta errealitate bada, oindala 11 urte arrasate pasea lekua EH Bilduk itxi nahi izan zauen. Gaur egun gobernuan zazen kide batzuk, momentu hortan be kide zineten gobernuan. Eta oindala 4 urte aurkeztu zinuten 4 bide proiektua, eta hor basauen gaur egun Zerrajera eta Nafarroa etorbideko noranzko bakarrak, bebai, basauen, orduan. Oin ikusten duguna da, aurkezten dan plana dela, refrendo bat, zuen mugikortasun planari. Herritarren bai eskua eukitzen basauen, herritarren apoiu eukitzen basauen, herritarren atxikimendu eukitzen basauen, orduan izango zen herritarrena, eta ez gauen eukiko inungo arazorik horretarako. Baina momentu honetan ez dugu ikusten atxikimendu hori dauenik. Bueno, lehenengo zati honetan bukatzera noi, ez gero badaukogu beste 2 puntu gure zuen emendakina eta gure boto partikularen boskaketan.
Ikusitza dana galdera asko daz erantzun barik ondion, eta esan duten dana gaitxik EAJ-tik eskatzen dugu puntu hau mai gainean izteko momentu hontan, mai gainean itxi, hasieratik eskatu gauen moduan benetako parte hartze prozesu bat martxan jarri, herritarrei bizkarra eman berrian beraiekin batera arrasatek eta arrasaterrantzako egindako mugikortasun jasangarriko plan bat eukitzeko. Erabakigune partekatu batekin, informazioaren 100% partekatuz, eta herritarren parte hartze aktiboa sustatuz. Eta autobus geltokiak indintzan moduan, herri galdeketa batekin refrendatzea mugikortasun plana. Uste dut, herri galdeketa batekin refrendatzen den mugikortasun planak daukola legitimitate osua. Ze bestela, ulertuko gauen inposatutako plan bat izango zala. Ezin egona sortzen dauen inposatutako plan bat. Oingo zau, esplikauko gure boto partikularra segaitzik eta zuen emendakinan gaineko gure posizionamendua. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko, Ander, Garazi Etxeberria. Gauza batzuk por alusiones eta beste batzuk por referentziaz, ez? Igual bere iztu behar da zer dan alegazio bat, zer dan boto partikular bat eta zer dan emendakin bat. Ez da berdina, prozesuak puntu bakoitzean proposamenak aurkezteko bide badauka, alegazio epian esan EAJ aldetik inongo proposamenik aurkeztu, abenduan beratzean proposamenak edo alegazioak aurkezteko epia bukatu barik euen, 19an bukatu zen, onjo ez gezkan alegazio guztiak, eta urtarrileko lehengo batzordean helarazi jatzuen, eta hurrengo batzordera arteko tartea eman zerbait esateko, eta esan ez arrasan besta. Ordan, alegazio epiak 45 egun irauten ditzu. Eta gero, barne araudian, jasota dau, boto partikularra, zuek aurkeztu duzuena, eta emendakin aukera. Nik batzordean bai esan dagoen, alegazioak epez kanpo aurkeztearekin zalantzan neukala. Eta uste esan utzula, nahi bazauen emendakin batin botxa aurkezteko plenoan, azkenengo segundura arte. Nekiela nakon hartuko hauen edo, ez oso zinen egon momentu hartan, baina. Igual figura juridikoak beriztu badakite ez dala gauza bat oso erraz ulergarri dana, baina zuk jakin beharko zeuk. Herritarren batzordea, herritarrekin batzarrak, aurkezpenak, parte hartzeak, eta zer dan parte hartzea mugikortasun plan baten eta zer ez dan, ezta? Azkenengo mugikortasun plana onartu zana, hau batez onartu zan, nigo goan daukatenagatik. Eta entzien 3 saio aholku kontseiluarekin. Eta handik urte betera beste alegazio edo proposamen bat txertatu zen, 2017ko maiatzan entzien parte hartze horreik, eta txosten batein hauen aholku kontseiluak. Gogoratu behar da aholku kontseiluak txostenak eitzen dituela eta txosten horrei kontuan euki behar diela planeamentuan. Eta behin eta berriz esan dugu, hau plan estrategiko badala eta ez dela planeamentua. Ordan, zuek mugikortasun plana aurkeztu zabien sasoi hartan, ez zegoen araututa mugikortasun plan bat nola onartzen dan, eta erabaki zabien modu konkretu batein egitea, baina gaur egun araututa dago. 2019 legian. Eta horren jarraipideak jarraitu ditugu. Ze orduan behezien, 45 egun jenda horrean ekarpenak egiteko. Bus geltokiana postenaz, ondo ikustia azbozkatzeana, ze kontra bozkatu zabien plenontan. Orduan, bueno. Kuriosoa da, ulertzia modu baten zuk eitzen dozunean proposamena, edo zuek eitzen dozuen proposamena, eta guk eitzen dugunean, ze orduan alegazioak erantzun zienien, alegazio batzuk onartu zien, eta beste batzuk ez. Normala dan bezala. Eta ingoan be batzuk onartzen die eta beste batzuk ez. Eta bai, azkenengo minutura arte egon gara pesekin hitz egiten. Prestutasun bat adierazi da bielako planan ekarpenak egiteko. Zuek botu partikularrera arte ez duzu proposamenik egin, salbu pleno baten garaje bat planteatzea kondekuan. Orduan, hitz egiten da, hitz egiteko prest dauenakin.
Beste interbentziorik? Ander Garai. Bai, hitz egiteko prest dauenarekin, nik daroiet bi asteatiak irekita nire bulegokoak boto partikularra aurkeztu gauenetik eta inorrez da bulegora etorri. Boto partikularen gainean hitz egitera besta. Batzordean esan zinuten, begiratuko zinutela eta esango zinutela zerbait, gaur arte, gaur be esarete etorri. Eta esaten dozunean, alegazioa aldian EAJak etzagoela aurkeztu alegaziorik, eta guk hasieratik esan gauen, guk alegazioak jakitzian nahi gauela, eta gero ikusiko gauela zer barneratzeko proposatzen gauen eta zerrez, baina karo, ez hauen presentau EAJak eta EH Bilduk besta eta Podemosek besta. Aurkeztu zaben bakarriz esan PSE. Eta gogoratu behar dut, lehengoko bileretan, ni erkuineko bileran egon nintzen adibidez, argi eta garbi azaldu zala, zuen hitzak diez, plan hau ez da gobernuak egindako plana, enpresa batek eginiko plana da. Eta honek eukiko dago aldaketa. Orduan, zuek be, enpresa batek eginiko planari, ez dotzazue alegaziorik ikin eta zabizi hemen behin eta berriz guri esaten ez gauelain alegazio bat PSE ez gukin dugu proposamen bat boto partikular bidez. Baina zuek besta eta Podemosek besta alderdi sozialistakin zauen alegazioak bakarrik. Legitimoa da alegazioak itxia eta ustot legitimoa dela proposamenak itxia. Nik ez dut esan, ezin dela boto partikularrekin aurkitu nauen formula zein izango zen gure proposamenak itxeko. Eta erabaki gauen boto partikularra izango zala gure proposamenak itxeko biagia. Baina nik esan dutena da, batzordean, komentau zala, tutak zazela, 19 aurrera, edo zerrekiteko aukera egongo zanik. Ez dut beste zebez esan. Bueno, nik bai eskatuko notzuke mesedez, gure kide dan Eba Guin amatasun bajan egonda, eta berari alegazioak edo, alusinuak ez egitea, ez dauelako, eta prozesu guzti honetan amatasun bajan egondalako. Orduan, evidentemente, ez ditu alegazioak egin. Orduan, eta ezin da defendatu. Esan garazi. Ez nagoen esan olakorik, eta esaten dutut berriro emendakinakin botxe aurkezteko plantamentu batein nagoen. Orduan, ez eirazu esan nagoen ezin zala inongo ekarpenik egin. Eta erguineko bilera hartan, egon zinean, gogoratzen dut, bilera guztietan egon zaie entzuten jentiak zesaten dauen, baina, ekarken gabe, plan hau enpresa batekin dago aurrekoa bezala, eta aurrekoa bezala, enpresa berdinak, por cierto, eta guk onartu gauen hasieraz, eta hasieraz onartzen dozun hortan, babes bat ematen dutzazu, obviamente. Eta, klaro, eukileko dituela planak aldaketak, hasierak onarpen bada, alegazio epe badau, eta behin betiko onarpen badau. Ideia da plana elikatzen joatia. Ezin zara joan plan itxi batekin. Eta plan estrategiko bat dan hortan, planak aldatu itzen die bere ejekuzioan be, eta oso ondo dakizu ezuek. Aurreko planean, jasota zen gauza asko, ez diein ez daulako denporarik ematen, baina beste gauza batzutan, justo plana jasotzen dagoen kontrako proposamenak egikarritu die. Ordan, bai, dokumentu bizi bada. Eta onarpen bat eukiko dauena parametro batzutan, eta bere garapenean, beti esan duguna, eta bilera guztietan egon zaie praktikamente, proiektuz proiektu garatuko dan plan bada. Ordan, noski hasierako dokumentutik aldaketak egon aldiela. Ezke bestela, zertarako daukagu jende horreko epe bat, aldaketa proposamenik ez badau edo aztertzeko aukerarik ez badau, eta hitz egiteko aukera. Ez dakit, batzordeetan, ustot, aurreko plenoan komentau gauela, puntuz puntu aztertu dugu plan hau. Eta zuek behin da behar, puntuz puntu irakurri dugu. Eta behin eta berriz esan duzue, itxoita nahi duzuela, eta pleno honetan behola esan duzu, eta ointxe esan duzu, ea agentiak zer aurkezten dagoen zuek zerbait esatera. Legitimoa da, por supuesto. Baina azkenengo batzordera arte ez da proposamenik egon. Guk oina aurkeztu dugu, bai, negoziaketa baten baitan, bai. Hori bezain legitimoa da zuena, eta prozedura kortarako daz.
Hau esan da, pasatuko gara, boto partikularra irakurtzera Ander Garaien pertsonan EAJak aurkeztutakoa. Boto partikularra baino lehenago nik eskatu dut mai gainean iztia, orduan ulertzen dut lehenengo boskatu biko gauena dela mai gainean iztia. Esan duztazu ez? Bale, bueno, esaten baldin baduzu edo eskatzen baldin baduzu mai gainean gelditzea, eztabaida hau mugikortasun plana bere horretan, hori da eskatzen dozuna, bozkatzera pasatuko gara. Mai gainean bertan bera plana ustearen alde, plana bertan bera mai gainean ustearen kontra, 11 ezezko eta 10 baiezko. Ados, orain mesedez pasatuko zara boto partikulara irakurrita saltzera, Ander? Bai, eskerrik asko. Bueno, esan duten moduan guk boto partikular bat aurkeztu gauen, egon gara indiezen bilera guztietan, batzordian, dokumentazioa jaso gauenean, bueno, bai irakurri gauen, eta ikusi gauen pizkat nondik norakoak zatozen, eta naiz eta berresten gauen, eta uste dugu egokizena izango zala parte hartze prozesu bat benetan hastia eta itxia, eta buskaketa bat bideratzia plan osua, bueno, ezin danez, gutxienez gure ikusitzako aldaketak proposatu genituen boto partikularraren bitartez. Pizkat, eta ez sartuko puntuetan, eta zeintzuk diezen, ez dut irakurriko ordoi bitikitamenarekin batera doi legez boto partikularren mititzu zan urrengo egunetik, orduan guk proposatzen gauena da, alde bakarreko noranzkoak ez egotia eta gaurkoz dazen moduan bi noranzko mantentzia. Proposatzen dugu hori Nafarroa etorbidean, proposatzen dugu hori Zerrajera kalean, proposatzen dugu hori Gipuzkoa etorbidean, eta proposatzen dugu hori Arrasate pasealekuan. Nik uste dugu arteria printzipalak diezenak, eta proposatzen dugu hori bereziki uste dugulako planak berak esaten dauen puntu baten bai dela bere helburu estrategikoetako bat, auto-ilarak saiestia eta distantziak gutxitzia honekin ez dela lortzen. Nik uste dugu honekin distantziak luzatu itzen diela eta auto-ilarak luzatu inaldiez, gainera ez dakigu ze kosteukiko dauen planak berak errai horrek noranzko bakarreko bihurtuta, uste dugu hori lehen hau jakin inbiko gauela, zenbateko izango zen, eta bereziki ze afekzio eukiko dauen beste bide batzutan. Eta hain prestatu dutela eta esan dutela guztia konturatu naz, diskursuaren zati bat garazik zuk lehengoko partian esan duzula. Esplikau dozunean Gipuzkoa etorbideari indotzazuen emendakina eta Otalora lizentziatua bi noranzko mantentzearen zuen arrazoia. Esan dozu, monitorizatu inbizala, neurketa batzuk egin bidiela, neurketa horrek bide sarean izango dauen eragina begiratuko dozuela Gipuzkoa etorbidean. Uste dugu hori ikusitza egin beharko zala Gipuzkoa etorbidean, egin beharko zala Nafarroa etorbidean, egin beharko zala Zerrajera kalean eta egin beharko zala Arrasate pasealekuan erabaki bat hartzeko. Ez dugu ikusten, ez dago esplikauta inoin, segaitzik bai aurre ikusten dozuen Gipuzkoa etorbideak iztiak noranzko bakarreko errail bihurtziak eta Otalora lizentziatuak noranzko bakarreko errail bihurtziak beharko zauela neurketa, beharko zauela monitorizazioak, beharko zauela jakitia zer pasauko dan gainontzeko bidezarean, eta berriz ez dozue ikusten beharrezkoa hori itzia Nafarroa etorbidean, hori itzia Zerrajera kalean eta hori itzia Arrasate pasealekuan. Ez da agertzen inun, segaitzik, baten bai, eta bestian ez. Orduan, guk uste dugu, plan honetan, bertan bera geratu biharrez danez, eta ez danez berriro prozesua, hobetzeko prozesu bat egongo, ba egon beharko zala gutxienez, hau kanporatera, eta benetan monitorizazioakin nahi badiez, baitxia. Horregaitzik, proposatzen dugu, planetik kanpora, 5 urtetako vigentzia daukon plan honetatik kanpora, kanpoan iztia, bai Zerrajera kalea, bi noranzko izatia mantentzia eskatzen dugu. Osa, noranzko bakarra ez izatia berdina. Nafarroa etorbidean, berdina Arrasate pasealekuan, eta berdina Gipuzkoa etorbidean ematen dauenez,
urrengo emendakinan horrela eskatuta. Orduan, esan dozu ez, teknikoki komplexuenak diesenak atera dozuela planetik, hasiera baten Olarte Otalora kalia, San Franciscoko rotondatik Malako rotondara, oin emendakinan sartzen dozu Gipuzkoa etorbidea, Kabiatik Malako rotondara, eta guk eskatzen dugu benetan kanpuan iztia baitza Nafarroa etorbidea, Zerrajera kalia, eta Arrasate pasealekua, berezeki monitorizatzeko, ikusteko, benetan ze afekzio eukiko dauen trafikuak leku aldatuko zela, porque ez dugu dokumentuan ez hasierako analizian ez bigarren proposamenean ikusten ze afekzio eukiko dauen Arrasate pasealekuan San Andresetik kalera doien errailori iztia, ez dakigu zelan afektauko dauen errailori iztiak Loramendi kalian esate baterako, porque, claro, gainera Loramendi kalia prest ez da egongo esan kale bat izen dabe bai, aurre ikusten da errepidean bizikleta eta kotxez konpartitutako gune bat izetia, orduan ez dakigu zeukiko dauen horrek, aurre ikusten dugu erabilera hunditzu aldana, baina karo da aurre ikuspenak horrek monitorizazio bat bihar dau, erabaki bat hartu baino lehen hau eta berdina, Nafarroa etorbidean eta Zerrajera kalian zelan afektauko dauen Oranzko bakarra izetia, bai Nafarroa etorbidean zelan afektauko dauen Oranzko bakarra izetia Zerrajera kalian, zen Oranzko izan beharko zan, porque oinek esaten duzkuzue izen biko zala Oranzko bakar baten, segaitxik ez dauko, segaitxik izen biher beste baten, orduan, hori guztia monitorizatu eta hori guztia datuetan ikusi arte, guk eskatzen dugu bertan bere iztia eta gure boto partikularrian mantentzia bi Oranzkotako karrilak bezala. Horretaz gain, eskatu dugu baitza bi aparkaleku sortzia lurperatuak izango diezenak. Bata Iturripeko gunean, aprobetxatuta obrak egin behar diezela, eta hori bere proiektuan bebai eskatu gauen, sartzia etzan sartu, baina oin berriro eskatzen dugu, hor badau aparkalekuz tentsionatutako dan gune bat da momentu hontan, eta uste dugu beharrezkoa dela aparkalekuak soterraneoak izetia. Zen momentu hontan ez garen gaun jau bier existitzen diez kotxiak eta hor datuak daz. Eta ez diez evaporauko kotxe horiek. Hemendik 10 urtetara flota txiki haua izango zala, ojalá, helburu horretara bideratu beharko dugu, baina bebai konstiente izen bigara momentu hontan ze argazkitan gazen. Nora iritsi nahi gauen, baina ze argazkitan gazen, bebai, eta uste dut honek ez dauela batzen. Eta beste lurpeko aparkalekoak, plenuan esan gauen, eta hemen bebai aurkeztu dugu, kondekuan, Monterron aurrian dauen unian. Eta hori bebai, ze uste dugu, hor da zen aparkalekuak, desagertzen diezenean, nora baitera bideratu behar diezela guztiz adosgaz, kotxiak azera gainetik desagertaraztia, eta baina nora baitxera eraman behar diez, esan duten moduan, ikusi bida ze argazki daukogu noin, nora iritsi nahi gauen eta zelan ingo gauen orduan. Horregaitzik, zarualde peatonalizatzen denean, ero taloran egiten den obran galtzen diezen aparkaleku guztiekin, ze hori bai aurre ikusita dau proiektuan, guzti hori aurrera hobekien eraman alizeteko, uste dugu egokia dela aparkalekuak sortzi orduan. Guk gure boto partikulararen bitartez hori eskatzen dugu. Planan beran da zen guretako inkongruentzia batzuk superatzia. Berezik izan duten agaitzik, ze bai onartzen da monitorizatu behar dela kale bat, neurtu behar dela kale bat, eta bai admititzen dozue ikusi bidala bidezarean zer egin daukon horrek, baina gero beste batzuetan situazio berdina izen da, ba ez. Orduan, horregaitzik eskatzen dugu, bai Nafarroa etorbidea, bai Zerrajera kalea, bai Arrasate pasealekua eta baita Gipuzkoa etorbidea, horrek diez momentu honetan lau hoiek bi Oranzkotan mantentzia, eta bi aparkaleku soterraneoak itxia, bata kondeku aurrian, eta bestia Iturripeko gunean. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko, Ander. Kepa Urteaga. Arratsaldeon, pazientzia handiz entzun zaitut, eta esandako gauza asko apuntatu ditut, eta ez dakit danak akordeoko nazen, ze gauza asko esan dituzu, baina azkenengotik hasiko naiz. Improvisazioa, inposaketa horrelako hitzak erabiltzen dituzu gugan, baina kasualidadez, momentu honetan,
zure improvisazio momentu goren honetan, esaten diguzu monitorizazioak kaleak ateratzeko planetik eta monitorizazioak egiteko eta kasualitatez zure boto partikularrean eskatzen duzun gauza bakarra da Gipuzkoa atorbideko trafikoaren monitorizazioa ez egitea. Eta danan, por supuesto, ez bakarrik hori, beste guztiak. Monitorizazioa nahi duzu edo ez duzuen nahi. Bilenoko gauza. Jarretzen dut, azkenengoetatik, zuek denbora guztian esaten zabiltzate arrasate hobeago bat, ojala hemendik 10 urtetara kotxe gutxiago, plantatzen dituzuen gauza guztiak, dira zuek Eusko Jaurlaritzan martxan jartzen dituzuen legeen kontrako opzioak. Danak. Kotxiak bi noranzkoetan alderik alde, gehoz eta gehiago eta beto, bi aparkaleku bat erdialdean, beste bat Iturripen, Monterroneko hori planteatzen duzena 80 plaza aparkamentu lortzeko, eta dauzkegu kasualidadez 180 plaza libre biteri eta lobide parkinetan. Ez da hobeagoa dauzkegun plazak erabiltzea. Gero zaten zu lekurik ez dagoela, kotxiak espaloi gainetan ibiltzen diala, bueno, ni zu bezala erdialdean bizinez eta ikusiko dozu, elurra egiten dauen bakoitzean, kotxiak desagertu egiten diala kaletik. Desagertu, eta ez dia evaporatzen zuk esan duzun moduan. Desagertu egiten dia. Eta gerikoa da. Zuk eta nik ikusten ditugu, eta nok ikusten dugu. Bueno, hortik hori azkenengo alegazioi buruz esaten duzuena. Pizkatxo handik mai gainera eta azaleratu nahi dudana da zuen jarrera une oro nolakoa izan den. Denbora guztian, Garazik ondo esan dauen moduan, hirigintza batzordean galdetu egin zaizue ea zeo zer zeneukaten esateko. Beti ezetz, itxoin nahi duzuela. Zuen jarrera izan da, itxoitzea zua ea nun pizten den, eta pizten den momentuan gasolina botatzea. Hori da zuen jarrera. Une oro pasotismoa izan da, ez dozu SBS argudiatu hirigintza batzordean, irriparrak eta errespetu faltak askotan ematen dira, baina proposamen gutxi ez, bat ere ez. Bat ere ez, itxoin nahi dugu, jendeak zer esaten duen, beste alderdi batzuk daude hirigintza batzordean, eta bere proposamenak egin dituzte. Baina zuek, inongo momentuan ez duzue inongo proposamenik egin. Ni batzordekide naiz ere bai, eta bertaratzen naiz. Eta inorrek, inorrek. Zuen lanarekiko eta elkarlanerekiko gaitasuna hortxe agerian uzten duzue. Gurekin ez duzue zerreze berbain nahi. Itxoin nahi duzue, ea jendeak zer esaten duen. Baina gurekin, ez ere saiatu, esaten duzu ez gara lagerturatu gaur zure despatxora. Baina ez zuek ez da ere. Eta batzordeak dira lanketa hauek egiteko lekua. Eta ez duzue inungo proposamenik atera. Agerian utzi duzue, ideiarik ez daukezuela, inungo ideiarik, eta, aber esaten dauen jendeak. Eta jendeak esaten dauen arabera, proposatuko dugu, zer, ea zer atera dezakegun. Bazterrak nahaztea bakarrik da zuen aukera, eta herritar talde desberdinak, gehienak adinez oso nagusiak direnak, gobernuaren proposamenak atzera bota eta ridikulizatzeko erabiltzen dituzue. Hori da, zuen jarrera une oro. Nik uste dut, favore bat egin inbarko zenioketela zuen buruari eta arrasateko herriari. Eta pila jarri itzazue eta hasi zuen burua aklaratzen eta eman herri honi merezi duen tratua. Eta tratua da behar den lekuetan lana egitea. Horretaz aparte, agerian uzten duzena da zuen ambizio bakarra, dela herri honen lema eramateko gaitasunik ez duela gobernu honek. Atzeratu, alik eta gehien atzeratu, eta berriro atzeratu, eta atzeratzea proposatu, baina proposamen errealik ez, bakarrik atzeratu. Agerian uzten duzue, ez dakizuela zein dan zuen lekua momentu honetan batzorde desberdinetan.
lan egitea zuen lekua batzorde denetan, baina ez dezue martxan jartzen. Ez dezue martxan jartzen. Soilik, atzeratu, eta atzeratu. Aportaziorik ez dezu egin, eta ingurumenaren alde inungo proposamenik ez dezu egin. Guztiz kontrakoa. Alik eta kotxe gehien, alik eta norabide gehien, alik eta parkaleku gehien, erdialdera ekartzea. Hori ingurumenaren alde egitea baldin bada. Gero, aurreko mugikortasun planak, hau batez, onartu zana, gauza oso antzerakoak esaten zituen, baina noin kontra egiten duzue. Irizpide horren kontra egiten duzue, nik ez dut ulertzen. Nik uste dut, guk, behintzat, hau da, nik uste dudana, edo behintzat EH Bildutik pentsatzen duguna, zuen jarreraren aurrean. Eta guk ze uste dugun, esango zuet. Gure autua, hauxe da, herri hobeago bat eraikitzea. Herri erosoago bat eraikitzea. Herri atseginago bat eraikitzea. Gure karbono aztarna gutxitzea. Kotxeak erdigunetik kenduz ere, noski. Eta bizitzeko arrasate ahalik eta onena lortzea. Hori da EH Bilduk lortu nahi duena mugikortasun plan honekin. Eta zorionez, beste alderdi batzuen onespenarekin. Eta zorionez, uste dugu onartuko dela eta aurrera eramango dugula. Beti ere, eta Garazik esan duen moduan, lanerako erramintxe bat izan da, mugikortasun plana lanerako erramintxa bat da, garatu egin behar dana, proiektuz proiektu garatuko dena, ze hori ere, behin eta berriro esan dugu, proiektuz proiektu. Ez da egun bateko lana izango, 5 urtetarako plan bat da, eta eseriko gara, momentu oro, proiektu guzti horiek lantzea. Denekin, zuekin ere baina baldin badezu, zuekin ere eseriko gare. Ez daukogu inungo arazorik, baina nahi behar dezue. Gogori biztaratzen baldin baduzue, ez duzue inungo arazorik, ze gu eseriko gare zuekin hau dana partekatzea. Eta lantzea. Besteik ez. Eskerrik asko, Kepa. Baten batek hitza. Ander Garai. Atzaldeon, berriz. Esan dozu, itxoitzen egon garela, zuan onpiztu, geroan gasolina botatzeko, eta ez da realitatea. Ukasieratik eta posizio hori erakutsi dugu plenuan eta batzordietan esan dugu, efectivamente, guk nahi gauela jakitzea herritarrek ze iritzi daukien. Eta herritarren iritzi horiek kontutan euki gero erabaki zeintzuk ikusten gauen egokixau eta zeintzuk ez gauen ikusten egokixau. Baina eske aldi berian guk eskatu gau hirigintza aholku kontseiluak herritarrez osatutakoa, hor alderdi politikoak bebaigaz, alderdi politiko bakoitzetik ordezkarixakaz, baina hor herritarrak daz, hor eragileak daz, hor taldiak daz, eta eskatzen gauen horra bideratu, hor landu, hor sukaldatu eta hortik ateratzen zan dokumentu bat ekartzea, eta hori ez dozuen nahi izen nahi, eta da errealitate bat. Ez da legez derrigorrezkoa, ez, hori gukin ez dugu esan inungo momentu baten, bez derrigorrez irigintza aholku kontseiluak txosten bat bideratu beharko zauela. Klaro ez, ezke derrigorrezkoa basan, eta ez basan itzen guk inpugnatu ingo gauen erabakiza, baina ez da kasua. Baina guk esan gauena da, borondate politikoa egoten bada, bideratu aldala, irigintza aholku kontseilura, bertan landu, herritarrekindako alegazioak, eta gero udaletxe ontara ekarri dokumentu bat, txosten bat. Peria landu zanean horrela egin zan. Hori bakarrik esan dugu, eta peria, inzan, berdinak hartzia ona. Duan ez, gu ez gazua non piztu gero gasolina botatzeko. Ez? Igual, zuek pentsoko zue, bere garaian zuek hori itzen zinuten ez, gu berdinak garela, baina ez, horrela ez da. Zaten diot, zua piztu gero gasolina nun bota, ez que, vamos, 2020 urtean, eta horregaitzik beharritu susten Gipuzkoa etorri bidea de repente noranzko bakarreko bilakatu nahi izatia, ze, claro, 2020 urtean Gipuzkoa etorri bidea irigintza taktikoa erabiliz esaten duzun moduan, eta alderdi politiko guztien adostasunarekin deseskalarako itxin zan. Itxin zan, eta herritarrek erabilial izan zauen. Gero egon zan, eta hor da, umerotekan begiratu dut, eskatu zabiela, bizilagunek helmakuek irekitzia
bi noranzkotan Gipuzkoa etorbidea, eta horretarako egon zan, karabana bat, Gelmako bizilagunen bitartez eta manifestazioa bitu. Gu ez ginen egon, baina danok berdina ezingo dugu esan. Zua piztu eta gasolina, zua bota eta gero gasolina botatzia horren gainean. Hori batzuk esperientziak eukiko daui, guk ez. Saiak ere indala elkarlanerako, elkarlanerako generalian, esaten dut, ez bakarri mugikortasun plan honetan, gobernuarekin egon garen bakoitzian negoziatzen aurrekontuak, negoziatzen ordenantza fiskalak, negoziatzen beste gauza asko, proposamen asko, beti esan da, gobernu plan barruan badau bai, hortik kanpora ez, orduan, klaro, negoziaketa bat da, bion arteko, eztabaida bat eta biok itxibiko dugu zeo zer, baina, klaro, esatia ez guk onartu dugu gobernu plan hau, eta hemendik ez gara irtengo. Eta hor barruan negoziatzea nahi badozue bai, baina bestela ez, hori ez dugu ikusten guk negoziatzeko borondatia danik. Ez daukogula ideiarik esan duzu besta, nik ustot landu gauela, dokumentau garela, begiratu gauela, asesorau garela, eta bukaeran proposamen batzukin gauela, ustot legez kanpokoak ez diela gainera, aukera dauela. Gero ez dut ulertu, herritar gehienak, ez dakit zelan erabili duzun hitza ez, adinez nagusiak direnak, ez dakit zer esan nahi zinen horrekin, igual niramak entzuten badotzu, hemen ebronkatxo bat batako zuen, ze adin nagusiko jendiak nik ustot errespetu dana mereziru dauela, beste edo zein herritarrek bezala, 22.000 herritarrek bezala, orduan adiz nagusiak izen aldiez, adinez gaztiak izen aldiez, ero erdikuak, baina errespetua mereziru dauela. Eta eskatzen duzula atzeratu eta atzeratu eta atzeratu, eta ez, gu ez gabiz eskatzen atzeratu eta atzeratu. Guk prozesua martxan jarri zanien ja esan gauen, zelan irudikatzen gauen prozesua, prozesu parte hartzailea izetia herritarrek parte hartutako eta herritarren artean lan indako. Orduan, hori hasieratik inbazan, ona iritsiko ginen momentu enten, eta oso posible esan herritarrek refendautako dokumentu bat izetia. Ez dozue gure izen. Legitimoa da. Legitimoa da, baina ez dozue gure izen. Osa, guk esaten duzuna herri hobeago bat, atseginago bat, konpartitu geike. Arrasate hobeago bat, arrasate atseginago bat. Arrasatearrekin batera landutakoa. Eta ez dugu ikusten hori dauenik hemen. Ez dugu ikusten. Horregaitzik eskatu dugu eta berriro esaten dut eta aukera dau. Berriz lanketa bat, ez hasi, porque lanketa bat inda dau, ez dugu esango berriz hasi bidala. Baina lanketa bat herritarrekin, lanketa bat irigintza aholku kontseiluarekin, hobetu dokumentu hau, hobetu arrasatentzako mugikortasun jasangarrirako dokumentu hau. Eta hobetuta dauenean, refrenda herritarren aldetik. Eta refrendua badauko, eta refrendo hortan agertzen bada, errepideak izen bidiela noranzko bakarrekuak, bi noranzkotakoak, peatonalak, herritarrek refrendatuta bada hau. Herritarrek refrendatutako dokumentu baten kontra ez gara inoiz jungo. Herritarren balorian jarri nahi dut, herritarrek onartutako dokumentu bat izango da. Orduan, legeak baimentzen dauen bitartean, eta legeak baimentzen dauen ekimenak aurrera eramateko dokumentu bat bada, eta bozkatua izaten bada, orduan, egok ikusiko dugu. Zan duzu, gu ez gara junzuek esaret etorri guk, gauza mordo bat proposatu ditugu, ez hemen bakarrik. Ez hemen bakarrik. Bai, kiroletan, ogasunian, ongizatean, ezkedanetan, eta hemen bebai, eta esaten dozue, ez ez, baina, zizanean prozesua, 2008ko ustailean, adibidez, prozesuaren erdian, zabuena, ondion, aurkeztu gabe, batzordeako puntu baten, idazteko lanak, ekarpenak jasotzea, eta agertzen da, EAJ-ko, momentu hortan Ibonek komentatu zauen, onako ekarpenak egin dizkio mugikortasun planari. Diagnostikoa azaltzeko orduan ez da parte hartze handia egon, eta hori saiesteko udalak adin franja desberdinak genero ikuspegia eta abar kontutan izan da, taldeak sortu eta bilerak egitea proposatzen du. Gainera adierazi du auzoetako gaiak jorratzeko bertara joate egokia litzatekeela.
Eta alkateak erantzuten dio, auzoetara joateko ideia ona iruditzen zaiola eta kontutan izango dutela. Batzorde buruak eta hirigintza buruak honen inguruan mugikortasun astea aprobetxatu eta horko ekintzetan baitan ere batzarrak proposatzen dituzte. Bigarren proposamen bat itzen dau EAJak. Diagnostiko ondo aztertzeko hainbat puntutatik begiratu beharko litzateke genero ikuspegia adina autobusen erabilera eta eraiki diren igogailuen erabilera ere. Datu horrek zehazteko zen. Eta hau txartenaren inguruan ere, datuen inguruan berririk dagoen ala ez galdetzen dau. Proposamenak indiez, ez da egia ez da lain prozesu guztien, eta hor daukotzu aktak, hau da akta bat. Akta batetik atera doten zati bat. Orduan, indiez guk esaten gauena da, informazioa, eta hor dau, informazioa partekatu, informazioa landu, herritarreki azaldu eta herritarrekin landu eta gero dokumentu bat ekarri, eta onartzia. Herritarrek referentauta. Hori esan dozuen ez ze boskatu da mai gainean iztia, eta ez pasatu zuen gehiengo absolutuaren rodilua, eta esan dozu ez. Borduan, guk proposatzen gauena, hori ez dozuen esan hartu da gutxien ez esatia, guazen eizten oranzko bakarra kanpuan, eta guazen proposatzen bi aparkaleku. Hori da gure portu partikula. Beste barik. Eskerrik asko, Ander. Bezedez, azken replikan netaldeari, bai, emango dutzuet hitza, baina hemen herritarrak zaidaz, berando hasi gara, eta eskertuko notzueke mesedez laburpen edo sintesiak egitea, bestela egongo gara hemen, gabeko amaikak arte. Zeinek enbia dau berba? Bale, Kepa Urteaga. Bale, oso motzingo dut. Bueno, gure gehiengo absolutuaren rodilloa hiru partido gauze ados mugikortasun plan honekin, gehiengo absolutaren rodilloa. Agian aurreko legealdian gehiago erabiltzen zenuten zuek rodillotxo hori. Pixkatxo bat, agerian usteko zenolako inkongruentziekin zabiltzan. Esaten dozu, ez dugula herritarrekin parte hartzen, ez dugula hitz egiten, azkenengo astean bakarrik, Zerrajerako bizilagunekin bildu gara, Elmako bizilagunekin bildu gara, Nafarroa etorbideko bizilagunekin bildu gara, Urribarri etorbideko bizilagunekin bildu gara, eta herritarretaz aparte, PSR-ekin bai bildu gara. Parte hartzerik ez dagoela. Nik argi utzi dezakedana da, eta aktetan azkena ez hartu beste guztiak, zure alderdikideen aportazioak irakurtzerako orduan, galdetu zenbatetan esan dute ez dutela ezerrez esateko mugikortasun plan honi buruz. Bukaera arte itxingo dutela. Kalkulatu hau hasi izanetik orain arte, zenbat batzorde egin ditugun, hilabetean 2 itxen baldin baditugu, inkluso 4 hilabete batetan ingenituen. Aportaziorik? Ez. Azkenengoan, zu egon zinanean, bai, begira, zukin zinun boto partikularra. Beste guztietan, ezerrez. Eskerrik asko. Garazi Etxeberria. Bai, ez, bakarrik 2.8 irakorri prozedurari dagokionez eta bakoitzak. Eta espediente zar bada, 2018ko mugikortasun planeko espedientea da. Baina han esan zan batzordeak, komentatu dut, 2017an entzien 3 bilera aholku kontseiluakin. Eta gero beste gauza bat onartu zen. Eta batzordean bertan jaso zen ezala prozedura jarraitu. Batzordeak berak onartutako prozedura ezala jarraitu. Eta badau, ez da boto partikular bat, baina aipamen bat jasota orduan. Eta gero, emendakinen eta alegazioen eta kontu hontan, orduan be erantzun zanean, esan zen, esku hartze ugari proposatu ziela, batzutan aurre ikusitakoakin bat etozenak, beste batzutan neurri ezberdinetan aldatutakoak, beste batzutan guztiz aurkakoak, beste batzutan guztiz berriak. Hori da, mugikortasun planan dokumentu bizi hori. Ados. Bueno, ona helduta, EAJak aurkeztutako boto partikularra bozkatuko dugu. Boto partikular honen alde, boto partikular honen aurka, 10 baiezko eta 11 ezezko. Ados. Hau esan da, EH Bilduk aurkeztutako emendakina irakurriko du Joseba Espeleta jaunak.
Atzalde hon. Bilduren izenean nik orkestutako emendakin honen kontesto politikoa nire aurretik nire lankide Garazi Etxebarriak oso ondo azaldu dau, baina bai merezido berri dobe, ez dau soberan berri dobe azaltzia zein jan, ez? Udal gobernu osatzen dugun Bildu eta Podemos taldiek hirugarren alderdi batekin PSE-rekin lortutako akordioa egikaritzeko emendakina da. Hau izan da gero, emendakina bera irakurriko zuet, emendakinaren xedea. Arrasateko hiri mugikortasun jasangarrirako plana eguneratzeko lanen baitan, hasierako onarpen hemen zitzaion dokumentuak honako aurreikuspenak egiten zituen Otalora lizentziaduna kalerako eta Gipuzkoa etorbiderako. Otalora lizentziaduna kalean, Malatik San Franciskorako tartean, trafikoa noranzko bakarrean aurreikusten zen, Malatik San Francisco aldera. Horrek ahalbideratzen zuen bidegorri segregatu bat eraikitzeko aukera kale tarte horretan. Gipuzkoa etorbiderako ere aurreikuspen berbera egiten zen, alegia, trafikoa noranzko bakarrean Kabiako biribilgunetik Otaloraraino. Ondorioz, Mala Garibaiko biribilgunea desagertzea jasotzen zen dokumentu horretan. Horren guztiaren arrazoia zen, ahalbideretzea herriko ardaz nagusi horretan Arauzko Inezko ibilbideak eta bidegorri segregatuak eraiki ahal izatea. Kale tarte horiek nahikoa zabalera ez dutenez, aukera bakarrezelako horiek bermatuta geratzeko. Aldiz, planaren hasierako onarpeneko dokumentuaren gaineko alegazioak jaso ondoren, udalbatzari behin beteko onarpenera ekarri zaion dokumentuak aldaketa jaso ditu Otalora lizentziaduna kalean. Honakoa jasotzen da dokumentuak bere 5.3 atalean, bidegorri sarearen garapenaren ingurukoan. Hiri mugikortasun jasangarriaren planaren esparruan, eta plan horren iraupena eta indarraldia kontutan hartuta, estrategia progresibo bat ezartzen da bizikleta integratzeko eta eremu horretan trafikoa berrantolatzeko. Lehen ezarpen fase baterako, mugikortasun planak bizikleta galtzanan sartzea proposatzen du, ibilgailu pribatuarekin espazioa partekatuz. Neurri horri esker, eskarmentu handiena duten txirrundariek ibilbide zuzen eta azkarra lehenetxiko dute, eta segurtasun maila handiagoa nahiago dutenek berriz, Garibai etorbideko bizikleta ardatzaren alternatiba izango dute. Tarte horretan zirkulazioaren noranzko bakarrak ezartzeak dakarren konplexutasuna eta mugikortasun planaren denbora horizontean integratzeko zailtasunak direla eta lehenengo fase honetan Otalora lizentziatua zirkulazioaren noranzko bikoitzari eustea proposatzen du, Garibai etorbiderain eta San Francisco biribilgunaren artean. Epe luzera, mugikortasun planaren helburu estrategikoa da tarte horretan zirkulazioa noranzko bakarra ezartzea eta norantza bikoitzeko bidegorria jartzea. Hala ere, jarduketa horrek plan honen denbora eremua gainditzen duenez, haren ezarpena xehetasunez aztertu beharko da. Bideragarritasuna ebaluatzeko, mugikortasun planak funtsezkotzat jotzen du trafikoa monitorizatzeko eta simulatzeko azterlan espezifiko bat egitea, neurriak bidesarean duen eragina zehaztasunez kuantifikatzeko eta implementatuz gero trafikoaren birmanaketa aztertzeko neurriak sare osoan izango duen eragina ulertzeko. Plangintza mailakatu horren bidez, mugikortasun jasangarriago baterako transizio ordekatua bermatu nahi du mugikortasun planaren programak, bide sarearen segurtasuna, irisgarritasuna eta funtzionaltasuna lehenetsiz. Emendakin honen xedea da, Otalora lizentziaduna kalerako dokumentua jasotzen duen plangintza mailakatu hori edatzea Gipuzkoa etorbidera, Malako biribilgunetik Kabiako biribilguneraino. Alegia, trafikoarentzat norantza bakarreko bokazioa izango duten kale tarteak izatea biak, baina gauzatzen mailakatuan egitea. Hala, Otalorarako jasotako norantza bikoitza mantendu egingo litzateke Gipuzkoa etorbideko tarte horretan ere. Bizikletek partekatuko luketelarik galtzada ibilgailuekin lehenengo fasean. Halaber, Otalorarako proposatzen duen monitorizazio eta simulazio lanak ere edatuko lirateke Gipuzkoa etorbideko tarte horretara. Behin analizi horretatik eroterritako emaitzak aztertuta, norantza bakarrak ezartzeko eta bidegorri segregatu eta seguruak ezartzeko modurik egoki eta eraginkorrena gauzatzeko bidea egingo litzateke, oinezkoen ibilbide arauzkoak ere sortuta kale bietan. Emendakinaren edukia. Arrasateko hiri mugikortasun jasangarrirako plana eguneratzeko dokumentu jaso ditzala, Otalora lizentziaduna kaleko Mala San Francisco tarterako jasotzen dituen fasekako garapenaren ezaugarri guztiak Gipuzkoa etorbiderako ere, Malako biribilgunea eta Kabiako biribilgunearen arteko tartean. Horretarako,
lanaren azken dokumentuaren idazketan aipatutako aldaketak jaso beharko ditu udal gobernuak behintzat, dokumentuaren honako ataletan. Eta, dokumentuaren atala die, 5.3 atalean, irudi batzuk, tarte batzuk, testua, irudia, tarteak irudia, 7.1 atalean beste planuaren aldaketa batzuk, deskribapen batzuk, 7.2 atalean beste hainbeste, 7.3 atalean bebai, planaren planuetan aldaketa batzuk, 26. planuan, 29. planuan, 30. planuan, eta egin beharreko bestelako aldaketak, emendakinaren edukean, modu egokian jasotak era dadin dokumentuan. Ados, eskerrik asko Joseba Espeleta, hitzartzerik, Ander Garai. Gu puntu honetan abstenitu inbigara, moduan adosgaz Gipuzkoa etorbidea binoranzkotan mantentziarekin, baina uste dugu motz geratzen dela hau bakarrik proposatzia, lehen esan duten moduan, horretaz gain guk uste dugu posible dela bidegorri segregatu bat eukitzia Gipuzkoa etorbideak binoranzkorekin, orduan, eta hemen proposatzen da printzipioz partekatua izatea errepidean, ziklismo habilidadea daukienak juna alizeteko, orduan, hori bez dugun ez ikusten abstenitu ingo gara. Beste barik. Ados ba, emendakina bozkatzera pasatuko gara, ez dakit, bale. Emendakin honen alde, emendakin honen aurka, barkatu, abstentzioak, 13 baiezko eta 8 abstentzio. Bale, eskerrak emain nahi dizkiot Alderdi Sozialistari, ukitako eskuzabaltasunagatik eta lanerako agatik. Ardoz, hau esan da, plana bozkatzera pasatuko gara. Mugikortasun planaren alde, mugikortasun planaren aurka, 13 baiezko eta 8 ezezko. Ados, orain, eskatze dutzuet 5 minutuko atsedenaldia mesedez, eta pasatuko gara, herritarrak, 2 puntu oso askarrak irakurri bakarrik, eta herritarrak entzutera pasatuko gara, bai, 5 minutu mesedez.
Ados. Kaixo. Kaixo. Kaixo, danoi. Bueno, jarraituko dugu osoko bilkura honekin, eta irakurriko dut laugarren puntua. Berrestea, tokiko gobernu batzarrearen erabakia, Gipuzkoako Foru Aldundiko kontratazio zentralak bizitza eta istripua segurua dela eta irekitako espedienteari atxikitzearena. 2011ko maiatzaren 16ko udal batzarrak onartu zuen udal hau Gipuzkoako Foru kontratazio zentralari atxikitzea. Diputatuen Kontseiluko 2020ko apirilaren 28ko erabakiaren bidez onartu zen Foru kontratazio zentralaren bitartez bizitza seguru eta istripua seguru kolektiboak kontratatzeko esparru akordioa egiteko espedientea. Kontratuaren azken luzapenaren indarraldia 2025ko ekainaren 30ean bukatuko da. Proposatzen da tokiko gobernu batzarrak hartutako erabaki hau berrestea. Bat, atxikitzea Gipuzkoako Foru Aldundiko Foru kontratazio zentralak irekiteko espedientera. Bi, konpromiso hartzea enpresa esleipendunarekin kontratu eratorria sinatzeko. Hiru, kontratuaren iraupena 5 urtekoa denez, erabakia osoko bilkurari dagokixo berrestea. Hitzarterik ez dau? Aho batez onartzen da. 5. puntua, 2024ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Berri ematea denez, 6. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea. Berri ematea denez, galdera eta eskaeretara pasatzen gara herritarren aukera. Nork hitz egin nahi du, hitz egin dezala lasai, eta ongi etorri, 1000 esker bertaratzeagatik. Nork hartuko gutzea hitza? Bai, Zerrajerakoak adibidez? Mikrofona bai. Bale. Sí. ¿Ya está? ¿Funciona? Vale. Mira, soy Ángel y vengo en representación con algún vecino más de lo que es Cerrajera, ¿vale? Para hablar sobre este plan de movilidad, que sí que es verdad que siendo nosotros una parte dentro de este plan muy afectada, pues nos hemos enterado casi por la prensa no hace ni 10 días. ¿Vale? Entonces, lo que hemos tratado es de hacer ver nuestra no conformidad en cuanto a este plan. Hemos hecho una recogida de firmas donde el 90 y tantos % de lo que es el barrio de Cerrajera ha firmado en contra de este plan. Entonces, bueno, por lo que se ha visto, y las firmas las tenemos ahí, al igual que hemos recogido algunas firmas de lo que es Echaluce, de lo que es los jubilados. Por lo que está claro es que tengamos el 90 y tantos % de las firmas en contra de este plan de la parte afectada, como puede ser Cerrajera, o tuviésemos el 2%, creo que tiene el mismo efecto. O sea, digo, porque se va a hacer, pensemos lo que es la parte afectada, lo que queramos pensar. Cerrajera, pues sí que es verdad que no está en una situación en el pueblo que esté para nada que se vea favorable, y ya hace un año trasladamos al ayuntamiento pues algunas propuestas de mejora, donde a lo largo de un año, que las propuestas fueron en cuanto al ruido de lo que es el tráfico, la variante, el riesgo de la velocidad de los coches y lo que es un poco la queja que hay generalizada, la respuesta a día de hoy a ese plan que nosotros presentamos, a esa iniciativa o propuesta de mejora, ha sido pues eso, pues más coches, más ruido y más contaminación. Eso es lo que estamos viendo a día de hoy. También es verdad que aquí, dentro de este plan, parece que estamos recogiendo y fomentar lo que es el uso de la bicicleta. Esto es un pueblo y aquí el uso de la bicicleta pues creo que se ve que no es tampoco como muy aprovechable. Entonces, pues bueno, querer trasladar pues un poco lo que es la queja a nivel de Cerrajera y bueno, y veremos a ver qué más cosas podemos hacer para seguir quejándonos. Vale. Ángel.
Bale, erantzungo ditugu danak jarraian. Kaixo. Gube, representazioa etartzen dut nik, pizkat, azken 3 egunetan, pizkat, bizilagun artean eta mobitu gara, eta portal desberdinetan eta sinadurak batzuk jaso ditugu, eta ikusteko ni zeinen errepresentazioan natorren, orduan, esango izuet, deba etorbido bat, 3, 5, Euskal Herria plaza 21, martxoak 8, 7 portalak, horretanak daz, deba etorbidean 2 norazkako hori jartzean aurka, baita be Gelmako komertzio danak aurka aurritu die, eta, bizilagun hauen kezka bosera maile moduan agertzen azamen. Gehiagokin komunikatzeko aukerarik isa ez dugu eduki, ze dana oso sorpresiboa izan da, guretako, eta, pizkat, deba etorbidearen, errepidearen norabide aldaketa horren, 2 norazko jartzian albiste hori, oindala 10 bat egunero gu enterau ginen, eta kriston sorpresa eta kezka moduan hartu dugu. Orduan, asamblea parte-hartzaile batzuk egon zirela bizilagun askok berandu jakin izan dugu, errua guria, gu ez ginen agertu, asamblea horretan, orduan beste batzuk agertu ziren, 35 bizilagun inguru bertaratu zirela, esan diazue, eta 3 alegazioero jarrita badazela. Baina, geure ustez, kale bertako beste jende askok ez du izan aukera hau. Momentu honetan, 90 etxe inguruk sinatu du aldaketa honen aurka, eta baita inguruko komertzioak. Orduan, alegazioak ez ditugu denporan jarri, eta plan honi buruz berriak ere berandu heldu zaizkigulako, edo guk, despistaren garelako. Orduan, puntua, asamblea horretara bertaratutakoak diotenez urrengo puntuak jorratu ziren. Alde batetik hitz egin zen, etxe txikiak alea iztia, eta, etzan alegaziorik edo jarri, gero Euskal Herria plazako biribil hori momentu honetan afekzioa muten dauena mostia, kontenedorei buruzko kexak eta handik atara, kanpokaldera. Eta, berez, hasierako planuan Gelma norabide bakarreko kale moduan agertzen da. Bai Gelma eta bai Gipuzkoa etorbidea. Ez dakize puntutan egondan aldaketa hori, eta ze momentutan indan erabaki hau Gelma 2 norabidetara zabaltzia eta barruko rotonda hori kentzia. Orduan, honek urduritasuna ekarri dau ausora. Ausora eta gehien bat errepide horren parian bizigaren danoi. Orduan, pizkat kontestuan jartzeko, berez urbanizazio hau Gelma fabrika zauen hor, eta orduan, urteak dala, Gipuzkoa etorbideak 2 norabide zeuzkan, etxe txikiak baita beste 2, eta biak ziren kanpora eta barrura. Deba hiribidea etzen existitzen, momentu horretan. Herriko arteria, Gipuzko etorbidea, Nafarra etorbidea, hauek ziren arteriak. Etxe txikiak ospitale aldera urtetzeko edo sartzeko bidea moduan erabiltzen zen. 2008 inguruan urbanizazioa egiterakoan, bertara sartu eta irteteko deba hiribideko errepidea sortu zen. Gelmako etxe bizitakoak sartu zuten errepide hori. Orduan, atrasan, deba etorbidean 2 norabide, Gipuzkoa etorbidean 2 norabide eta etxe txikiak 2 norabide zituzten. Aurrerago, Bilanparoko etxeatzeko bidea moztu zen, eta honeaz batera etxe txikiak norabide bakarrekoa bihurtu zen. Orduan, horri izan zen lehenengo norabide aldaketa. Pandemian Gipuzkoa etorbidean moztu zanean, kriston arazoak egon ziren auzuan, kotxiak sartzen ziren barrutik, eta honek kriston kezka ekarri zaben pandemian asuntuak. Orduan, ikaragarria izan zen, jasan genuen orduan, kexak zirela eta berriro zabaldu zen deba etorbidea, baina modu desberdina baten. Deba etorbidea punto bateraino norabide baten, eta gero 2 Gelmako rotondaraino. Orduan, hor ikusten dena, zelan norabideak eta aldatzen joan dira, eta bai ikusten da pizka deba
Ikusten da, zelan etxe txikiai trafikoa kendu zaio, gero eta gutxiago, Deba etorbidea bikin bat eta erdi euki dau, eta Gipuzkoa etorbidea bi norabidetan egon da. Orduan, plana, momentu honetan ikusten dugun plana, etxe txikiak, bertakoak eta garajeak bakarrik, orduan, aksesori moztu egiten da, gero, Deba hiribidean bi norabide egongo dira, eta Gipuzkoa etorbidean beste bi norabide. Honek trafiko dana desbideatzen du sartu eta irtetzeko kale berdinetara. Orduan, desbideaketa honek kriston afekzioa eduki behar du geure kale honetan. Bai, geure kalean eta bestian. Ze buelta luzea egin behar da, alde batetik bestera. Aurrerago, hemen hitz egin dana medio, Gipuzkoa etorbidea norabide bakarreko egiteko proiektua dau. Orduan ikusten duguna da, aurrerantzian, Gipuzkoa etorbidea norabide bakarra, etxe txikiak 0, Gelma 2. Orduan, hemen ikusten dena da, akzeso bide bat, urbanizazioak egin zauen kale baten, bapatian herriko arteria bat bihurtuko dela. Eta hor, urduritasun puntu handia dago. 2008an urbanizazio baten sarbide moduan egindeko errepidea, arteria bihurtzen duzue, beste kale batzuetan arazoa mugituta. Ez da reparto bat, dana doa kale batera. Etxe hauen konstruzioa egin zanean, hau ez zegoen inondik inora planteauta. Hori egin zauenean, bazekiten Gipuzkoa etorbidea zela hiribide bat, Nafarroa bestea, baina Deba etorbidea etzan planifikazio horretan egin. Horbe bai, mandan arazua, esaten dana, pitzadurak da zela, hori, horre zehose komentatu da, baina, orduan, auzoa horrelako trafikoa jasango zuenik, ez zuten aurrekusi eta faktore batzuk nahi dokumentatzia. Lehenengo, auzo honetako desarrolloko urbanistikoan zarata ikerketa egin alzan bere garaian, legeak horrela eskatzen du, suposatzen du baietz. Momentu horretan, zaratan ikerketa hau egingo zan, espero zan trafikoa medio. Hori eginda badago, momentu honetan, aldaketa honetarako, planteatzen duzue trafiko intensitate modifikazio honi buruz ebalio akustikoa egitea. Ze berez aldaketa, trafiko volumena asko igo izaigu eta kutsadura bai aire eta soinu eta zarata asko igo behar dira. Orduan, hori beharrezko ikusten dugu. Gero, arriskuei buruz, esan duten moduan, hori kalia dagoen da, akzeso edo moruan, eta kurba bat dago hor, beti jentia jan egiten dauela. Orduan, avenida edo bia printzipala moduan izten baduzue kale hori neurtu da zenbat aksidente ematen diren ze puntu beltz dan kurba hori, ze puntu beltz bihurtuko dan aurreko rotonda eta zebrabidea pesoeko sedian parian hor inguruan. Beste galde batzu die, udal araudiak zehozer aldio etxe bizitza konstrukzio berri eta intensitate altuko errepiden arteko distantziari buruz. Ze kale honetan, etxe batutatik errepidera 3 metro besterik ez daz. Nafarro etorbidean, protekzioko etxeak egin zinean, zekiten intensitate altuko errepide bazala eta etxeak distantzia bat dute. Geure kasuan ez dute distantziari, oso gutxi. Eta halako intensitatea soportatzeko, are eta gutxiago. Baita be, kontutan euki, kale horretan, komertzio asko da zela, asko diela, heldu, hartu, jun, horrelako gauzak gertatzen direla, eta honengatik, euki behar dugula, kriston jentia, ez da egin behar, baina egingo da, doble filak, bozinazuak eta konstanteki. Hori euki behar dugu, mordua. Ze momentu hor farmazia bat dau, eta beste pare bat komertzio alakoak. Orduan, aldaketa honetaz, aparkalekuen asuntua be, kopurua izugarri murriztuko da, ez dakit kontuan hartu aldu zuen komertzio ugari daudela inguruan. Eta Arrasatetik kanpo herrira datozen askok ere bertan aparkatzen dutela, hori alde batetik. Orduan, nola bizi behar aldute herrik ontako komertzioak ezin bada aparkatu edo ezin bada topatu lekua gelditzeko. Handazen aparkaleku danak desagertu ingo die, desagertu ez, gutxitu, ez dakizen plaza galdu behar dien. Bestalde, etxe bizitzaren moduan, garajietan be espekulazioa dago. Orduan, esaten danean, Gelmako biztanleetanak garajia daukate. Hori ez da egia. Askok ez daukate garajia. Eta espekulazioa hor dago. Eta garajia bat erostia garestia da. Orduan, askok laizter ez dute eukiko aparkatzeko lekuri bez inguruan, ze
asko murriztu behar da aparkatzeko espazioa. Bueno, azkenik, bizilagun eta auzokide moduan, trafikoan errepartua solidaretate eta jasangarritasun printzipioei jarraituz egin behar dela uste dugu. Eta ez dugu uste dena kale batera desbidedatzea ideia ona denik. Zuek esan duzue, erosua, atziegina, bidegorria baita, azkenian, hone gauza danak egiteko beste lanketa bat egin behar dela uste dugu. Ulergaitza egiten zaigu, Nafarroa eta Zerrajarean norabide bakarreko errepideak egitea, eta gure auzuan ez, gure auzuan bikua. Zuk, kepa, esan duzu Eusko Jaurlaritzak eskatzen dauela, norabide bakarreko errepideak egin behar dela. Kasu hau, lehen, komenten duzu. Hau kasu hau nik ikusten dut, baita be horrela egin daitekela. Orduan, argi dago beste formula daudela, auzoko trafikoa hobeto banatzeko, eta formula hauek aztertzera gonbidatzen zaituztegu. Zeuei bakarrik ez, gonbidapen hau ere oposizioari luzatzen diogu. Ezin dana izan da, gobernu aldaketa bakoitzarekin plan berri bat eukitzia. Batzuk urten, bestiak aldatu nolabidea, eta behin da berriz horrela ibiltzia. Orduan, bai batzuk eta besteak, herriaren botuak herriangatik lan egiteko jaso dituzue. Eta benetan eskertuko genuke mugikortasun plan hau aurrera emateko marko partidistatik atera eta herriaren onurarako lana, elkarlana egingo bazenute. Gaurko debatian, debate erdia joan da, bata bestia harria botatzen. Orduan, gu nahi duguna pixka herri moduan, gure boskak eta gure representazioa eskatzen dizuegu zeuei adosteko gauzak, herriakin hitz egin eta plana aurrera begira itia danon adospenian. Eta, hori da esan nahi duena. Bale, Brian, eskerrik asko. Bai. Atzaldeon, Ibanaz, Nafarroa Torbideko, gertu, bizilaguna. Ez dakit zentzu handiri daukan ja, guk eineko alegazinue onartu da, eta, bi gaipamen besteik ez, bat, guk parte hartzeko aukera eukido, momentu oro, ez dakit, momentu oro, edo bintzat, ez du euki hor eselako gabeziarik, ze bere gunien batzar informatiboek egin nien eta abar parte hartu izen geben, hartu du parte alegazioetan, alegazio horreik onartu die, eta gero onartutako alegazioen erantzunetan be, hemen egon ginen entzuten, eta, hitz egiten. Orduen, nik ez daukete ezelako kejarik edo ez dut ikusten gabeziari parte hartzeari buruzkorik. Bigarrena, alegazio ezertan zan edo zergaitik egin geben, hemen bakotxak norberak egiten dau bere buruaren alde eta bere interesen alde, eta guk horretan jo ez, eta Nafarroa Torbideko atari desberdinetako arduradunek eta bildu ginen, hasi ginen mugitzen eta bildu ginen, eta orduen alegazio bat egin geben, eta oinarriz izan, gutxi gora bera, bertatik pasatzen zen trafikue, batez be azkenengo urtietan gehitu da asko bulebarra Garibaiko kalien janetik, autobusek bertara eruen denetik, autobus guztiek bertatik pasatzen die, eta horretaz aparte, ugaritu die ingurutako etxe bizitza mordo baten ja, auzo, izan digun auzune mordo bat barrixe dau, eta horrek trafiko asko ekarri dau. Horretaz gain, ekipamentu kulturala bertara joan die, eta itzeleko jente mordu dabil kale horretan. Eta gure planteamentu esan, eta petzetan geben, eiteko moduku esala, eta dala, betzet froga moduen ikuste dute, edo guk uste dugu eineikila, eta da, bi norantzak jartie, bata Nafarroa Torbidean eta bestie zerien, Zerrajera kaletik. Hori zen, besterik ez. Beste baten batek...
Querría añadir a lo que ha dicho Iván, que en Nafarroa Etorbidea la problemática que hay es que pasan 7.000 coches diarios. Antes pasaban 500 autobuses, los 500 autobuses han bajado a 200 o una cosa así, y eso lo que hace es que hay un problema acústico importante, de contaminación de CO2 importante, y también luego es una zona donde hay mucho niño, mucha gente que pasa que va al hospital, mucha gente que va a Culturola, mucha gente que va a Arrasate Musical. Entonces, eso es una vía de mucho tránsito. Y hay que intentar que la gente vaya andando o que vaya en bicicleta, que eso es lo que hay que proponer. Pero habiendo dos vías, lo único que puede haber es daños colaterales, que a algún niño le pillen y cosas así. Como en su día hubo que una persona en el paso de cebra lo mataron, porque lo pilló un coche. Eso pasó allí, en Nafarroa Etorbidea. Y no ha pasado nunca en ningún sitio más en Mondragón. O sea, no pedimos, lo que hemos pedido y llevamos desde el año 2020 con esto, no es de ahora. O sea, que nos digan los de Cerrajera que no tenían noticias, eso me parece increíble, porque en el año 2020 salió en prensa, escribimos nosotros en prensa, estuvimos con María, nos reunimos. María tuvo la buena decisión de poner la parada de autobuses donde la puso. Y no puso lo otro, pues bueno, no lo voy a decir, pero me evito decir eso. Pero seguramente todo el mundo sabe por qué. Y lo lógico es que vaya por Cerrajera, que haya un poco de solidaridad entre todos. Nosotros no hemos protestado porque Garibay pusiesen sin coches, porque los coches que pasaban por Garibay han trasladado a Nafarroa Etorbidea. Eso es así. Entonces, lo único que hemos pedido es pues, que haya un poco de solidaridad y que los de la otra calle que está allí, es la única que pueden pasar coches, es que pasen por allí, nada más. Y es un sitio, desde el hospital hasta la Ubide, hay 9 pasos de cebra. ¿Qué quiere decir eso? Que pasa mucha gente. Si no evitamos que pasen los coches, lo que hay que intentar es que vayan los coches a 30 y hacer todo lo posible para que vayan a 30. Y que haya menos coches que pasen por el otro lado, es lo lógico. Porque no hay más vías. Si trasladásemos el monte, ojalá todo el mundo fuese por la transversal, ojalá, pero no va nadie. Todo el mundo cruza el pueblo en coche. Y lo que hay que poner es pegas para que los coches no entren, eso es así. Y que la gente vaya andando, la gente del pueblo, o en autobús. Nada más. A2. Hola, no sé si me oís. Bueno, yo sí quería comentar a los de Avenida Navarra que igual no somos tan listos como ellos, pero no nos hemos entrado hasta última hora. Quizás no somos tan vivos ni tan ágiles. De todas maneras, recordarte que solamente en el caso del número de atropellos, solo que yo, al final con muerte, en Uribe creo que hubo una niña que yo recuerde. No solamente hay. Luego me parece a mí que estar utilizando la palabra jasangarritasuna y más amabilidad para luego detrás de eso poner cualquier cosa, ¿qué es eso de jasangarritasuna? ¿Las bicicletas son aptas para las personas mayores? ¿Eso es acercar a la gente a tener más movilidad? Yo no lo veo. Luego das una vuelta por Bilbo, es cierto que hay una zona en la que la peatonalización está,
más o menos generalizada, pero no veo que, por ejemplo, por el Arenal vas y pasan coches. A ver, otra cuestión es las limitaciones de velocidad y esas cuestiones. En cuanto a pensar que en Cerrajera, en la calle Cerrajera, les falta solidaridad o no solidaridad, pues creo que tú la variante pues no la tienes al lado. Tú no la estás oyendo, sí se usa. Sí se oye y se oye mucho. Y hay un montón de quejas con eso. El trasladar el tráfico dentro del pueblo absolutamente al exterior no va a ser inocuo, por lo menos para Cerrajera no es inocuo. Tú no la oirás y entiendo que no te importe, pero pretender decir que a los demás es que es el egoísmo lo que nos empuja a no dejar o a no querer, dejar no podemos ni dejar ni no dejar. Para eso ya están aquí otros decidiendo. Pero no sé, no lo veo, precisamente desde ese punto de vista. Y luego desde el punto de vista, yo creo que va a entrar a última hora con el asunto de Cerrajera sin consultar absolutamente nada. No he visto ninguna evaluación de riesgos en cuanto a seguridad ni en cuanto a nada. A día de hoy, ¿cómo están las cosas? A día de hoy, ¿cómo están las cosas? ¿Y cómo van a quedar? Se supone que en un estudio. ¿Cuál es ese estudio? En la ley esa en la que se está evaluando todos estos cambios, ¿cuál es? ¿Cómo se va a solucionar otros problemas? Estamos hablando de hacer más videogorris. Yo los veo vacíos y veo las bicicletas que siguen por la carretera. No sé qué pasa. En un pueblo tan pequeño, la verdad es que invita más a desplazamientos andando, el que pueda, que desplazamientos en bicicleta. Aparte que para utilizar la variante, como bien decís, el pueblo tiene la forma que tiene. Vas a tener que cruzar medio pueblo para coger la variante. A ver cómo hace el de Santa Marina para coger la variante, si ya ha pasado medio pueblo. Y luego en lo que estabais comentando de disminución del anhídrido carbónico, el CO2 y todas esas cuestiones, yo creo que andando más, desde ese punto de vista, yo prefiero que salgan por fuera, pero andando más vas a generar más. Desde ese punto de vista, yo no sé si a nivel global el hacer más kilómetros para trasladarse la misma cantidad de verdad va a generar menos CO2 o más CO2. Yo creo que más, desde ese punto. Yo creo que estar aprovechando cosas que todo el mundo estamos de acuerdo, como un pueblo pues más seguro, más accesible y más para luego detrás de eso llenarlo con el contenido que nos da la gana, no lo veo. No lo veo. No todo sirve. Y estoy de acuerdo con que algo habrá que hacer con Avenida Navarra, porque aquí hay dos cosas. Una, que se ha desplazado todo el tráfico a solamente 2 calles y otra, pues luego los inconvenientes de hacer solamente una dirección, con todos los demás inconvenientes. Nada más que eso. Vale, Bai? Bai, ointxe. Oin bai. Vale. Vale. Eskerrik asko danoi, ointxe erantzunetara sartuko gara, bai? Mila esker. Kepa Urteaga. Bueno, eskerrik asko danori, egindako zuen ikuspuntuen aurkezpen honegatik. Lehenengo eta behin, esatia bai Cerrajera eta bai Elmakoek proposatzen dituzuen gauzetan, zuekin egon ginean, behintzat, ni Cerrajerakoekin egon nintzen, Elmako bizilagunekin ez nintzen ni pertsonalki egon, baina zuekin bai, une oro esan duguna izan da, hirigintza taktikoa erabili behar dugula, horrelako gauzak aurrera eramateko. Hirigintza taktikoa, Garazik oso ondo esplikatu duen moduan, da formula bat, nun urbanizazio batek ekarriko lukeen gastu izugarri hori ekidituz,
moldaketak egin ditzakegula kale desberdinetan, bai? Erabiliko ditugu, erabiltzen dira bolardoak, erabiltzen die pintaketa lurrean, erabiltzen die seinaleak, erabiltzen die aparkalekuen modu desberdineko aparkatzeko, modu desberdinean aparkatzeko estrategiak, eta horrekin abiadura murrizteak, eta hainbat neurri erabili daitezke hirigintza taktikoan, hori, kotxien volumena bajatzeko, abiadura bajatzeko, eta hainbat neurri errela emateko. Horrek ekartzen dau, hirigintza taktiko hori erabiliz, horrek ekartzen dau, azterketa bat egitea, nun efektiboak dien, ez dien efektiboak hartzen dien neurriak, neurri zuzentzaile horiek zorionez hirigintza taktikoa erabiliz, moldatu egin daitezke, eta denboraren arabera ikusita zenolako emaitzak ematen dituen azterketa horrek, moldatu egin daitezke oberuntz joateko, beti oberuntz joateko, ez okerreruntz. Hori da pixkatxo bat zuei trasladatu nizuena, eta bebai Elmako bizilagunei trasladatu nahi dieguna. Bai auzo batetan eta bai bestean, hirigintza taktikoa erabiliko dela froga desberdinak egiteko. Frogak hitza erabiltzen dugunean, gero idatzi batetan ikusi dut, eta pixkatxo bat aklaratzeko, froga hitza erabiltzeak ez du esan nahi gabiltzala hitz egiten esperimentazioaz. Hau ez da esperimentazioa. Froga hauek, zuk galdetu duzun moduan, Aitor, enpresa baten azterketa baten oinarrituko dira, zer nolako hirigintza-taktikoko lanak egingo dian azterketa horrek esango digu, eta azterketa hori eta denbora bat pasa guztien ikusiko dugu ze emaitza ematen duen. Eta izan daiteke okerreruntz joan izan dela auzoaren egoera, edo izan daiteke guk espero dugun moduan oberuntz joatea auzoaren egoera. Bai alde batetan eta bai bestean. Eta ez bakarrik protesta egiten duzuen auzoetan, baizik eta herri guztian. Intentzioa da, eta uste dut planak berak oso garbi uzten dau, eta zuk esandakoaren harira bebai, Aitor, lehentasuna mugikortasun planean oinezkoentzako da. Bultzatu egin behar den mugikortasuna oinezkoena da. Oinezkoena eta gero bizikletarena. Bizikleta eta gero garraio publikoa. Garraio publikoa eta gero kotxe partekatua, eta kotxe partekatua eta gero kotxe partikularra. Horrek esan nahi dau, danok sinisten baldin badugu egoera jasangarri bateruntz join bar dugula, oso garbi eduki behar dugu kotxe partikularraren erabilera geroz eta gutxiago izan behar dela. Nik uste dut danok konpartitzen dugula, eta uste dut mahai honetan gauden danok, eta zuen gehiengoak berdin konpartituko duela. Karbonoaren urratsaren kontua hortik dator. Ez da jendeak nola mugituko dan herri barruen buelta gehiago ematen, baizik eta neurri hauek eragotziko dutela hainbeste buelta ematea kotxearekin herritik. Noski, behin eta berriro esan dugu, neurri hauek ekarri beharko luketela jendeak herrigunea ez erabiltzea bere garraio pribaturako, eta erabiltzea kanpoko variantea. Kanpoko variantearen harira be esan dezue, zarata asko egiten duela, de hecho, Nafarroa etorbideko bizilagunek horrela konfirmatzen dute, zuek ere bai horrela konfirmatzen dezue, eskaera egin zenuten orain dela urtebete Angelek ondo esan duen moduan, neurri batzuk eskatuz, neurri horiek orain dela urtebete aldundiari eskatu genizkion, oraindik erantzunik ez genukan, aurreko astean zuekin bildu eta gero beste Aitorrei ondo esan genion moduan eskatuta daukogu da berriro beste hitzordu bat aldundiarekin gai hau tratatzeko, eta lehenbailen zarata ekiditzeko panel horiek esartzeko variantean, eta bizilagun guztien, ez bakarrik zerrajerakoen dako, Nafarroakoak bebai pairatzen dute, eta bizilagun guztientzako ahalik eta neurririk egokienak esartzeko. Pixkatxo bat, lehen esan dugu, gu nahi duguna da
herri erosoago bat, baina herri guztiarentzako. Herri atseginago bat, herri guztiarentzako. Ez dugu neurrio hauekin esan nahi bakarrik batzuk ertengo diala galtzen, eta ez da gure autua ez da ere daukogun gauza txarrak banatzea danon artean. Ez, filosofia ez da hori. Filosofia une oro, mugikortasun plan honen filosofia une oro, izango da kotxeen mugikortasuna, kotxe partikularren mugikortasuna, ahalik eta zaien jartzea, oinezkoak daukatelako preferentzia. Lehenengo eta behin, oinezkoak. Gero bizikletak, gero garraio publikoa. Zelen esan duzu, bizikletan jende nagusia ezin dela mugitu, baina garraio publikorako neurriak jartzen baldin baditugu, eta horretan gabiltzere bai, lortuko dugu jende nagusiak erabilia izatea ere bai garraio publikoa. Garraio publiko eraginkor bat sustatuz, garraio publiko bat eta ganorazko bat herriari eskainiz. Hori da, planteatzen dugun aurrekoan bebai, zuekin bildu ginean, esan genizuen, bagoa zela beste autobus mota batzuetara urrengo esleipenetan, 2026an uste bukatzen da gaur egungo kontratua, autobus elektrikoruntz joan behar gara, bagabiltza aurrera pausuak ematen frogak egiten gabiltz, une oro kotxea ekuaziotik ateratzeko. Uste dugu, oinezkoak eduki behar dutela herrian preferentzia. Eta ez da banatzea trafikoa hainbat kaletan ahalik eta gutxiago eragiteko kale batzuetan. Ez, herri guztiarentzako onurak topatzen gabiltz. Konbentzituta gaude, hartuko dien neurri horiek izango diala oso eraginkorrak herri guztiarentzako, baita Zerrajera kalerako ere. Berak ondo esan du, lehen 1000 autobus pasatzen ziala, 500 autobus pasatzen ziala Zerrajera kaletik, Nafarroa kaletik, eta pasauzanean ospitxalera, 200 gutxi gora bera bajauzala. Nik hortikan irakurri dut, 350 autobus pasauko diala Zerrajeratik. Ez da sustengatzen, 200 autobusera bajau baldin bagare, eta badakit zenbaketak egin diala, zenbaketak egin dielako zenbat autobus pasatzen dira, erdira pasatzen baldin bagara, 100 asko jota izango liratezke, etzian 350 izango. Eta hori bezala, abiadurak jeisten, porque zuek ere guri proposatu zenizkiguten abiadura jeistea, zailtasuna jartzea, guk esan genizuen ere, karrilen estutzea, baina, bueno, neurri guzti horiek, azterketa horrek emango ditu, eta azterketaren ondorioz, martxan jarriko dira. Eta esan genizuen ere, zuekin konpartituko genuela zer nolako neurriak aplikatu egingo genituzken, eta azterketa horrek esaten dizkigun emaitzak zuekin partikatuko ditugula, martxan jarri baino lehen hau. Eta hori zuekin egin genuen bileran horrela esan genuen. Eta konpartitzen jarraitzen du berdina. Zuekin konpartituko ditugu hartu beharreko neurri guztiak. Bai zuekin eta bai udaletxera datorren edonorrekin. Ez dugu izkutatu behar, zer egin behar dugun. Une oro, gabiltza esaten zer egin behar dugun. Eta hori da pizkatxo bat esan nahi genuena, partaidetza sustatu indugu, partaidetza sustatzen jarraituko dugu, eta ahalik eta modu eraginkorrenean guztientzako ahalik eta neurri hoberenak nahi ditugu ezarri herrian. Hori da esan nahi nuena. Superben biesu gara, zi? Bueno, zuek hitzartu behar duzue? Bueno, bukatzeko nik nire partez gurotzuet esan, lehenik eta behin eskerrak ematea etortzeagatik. Espero dut, ez da importa alegazioak lekuz, denboraz kanpo aurkestea edo ez, gu hemen gauz, eta zuen gana joan bide bagare berriz joateko, eta ikusteko zen neurri hartu behar dien kale bakoitzian. Ulertzen dut, proiektuz proiektu joango gara, ulertzen dut zuen arduria dala, zaratia, trafikoa eta insegurtasuna badakigu, konsiente gara. Baina nahi dutzuet mezu bat eman, eta da lasaitasunarena. Proiektuz proiektu joango gara, eta plan hau tresna bat da. Hemen inposizioa hitz egiten da, baina tresna bat da joateko etorkizunera. Gu aukeratuak izan ginen, herri hau garatzeko, herri hau etorkizunera eramateko.
Eta etorkizuna da Europako, Gasteizko edo Bilboko etorkizuna. Hau da, gero eta kotxe gutxiago eta gero espazio gehiago pertsonendako, bizikletentzako, umeendako eta pertsona nagusiendako. Hori da helburua. Eta gu ausardiaz aurrera egingo dugu eta horregaitik onartzen dugu plan hau gehiengo handi batekin hemen. Esan bezala, parte hartzea sustatuko dugu behar dan momentu oro, baina garrantzitsua da guk amets bat daukagu. Eta amets hori da, Arrasate eroso bat, nun pertsonak, bizikletak, oinezkoak, pertsona nagusiak eta umeak lasaitasunez dabitzen kotxeen gainetik. Kotxea izan daizela azkenengo tresna erabili behar dana Arrasaten. Hori da gure ametsa. Baina amets guztiak konpromiso bat behar dute betetzeko. Ametsak betetzeko konpromisoak hartu behar die. Eta gaur hartu duguna konpromiso bat da. Konpromiso zabal bat eta konpromisoa zuekin batera egiteko. Hori da transmititu nahi notzuena nik alkate bezala. Eskerrik asko berriz etortziagatik.